guztioi, Donostiatik eta Kontxako lehen jardunaldia martxan da jadanik berehala 11:00 aurrera hasiko dira emakumeak, gero ordubete beranduago gizonezkoak eta benetan mamitsua, ederra izango da gaurko norgehiagoka. Egun hon, Ibon? Eta zure ere, Mikel. Bueno, posik, heldu da iraila, bat ditugu hemen gure estropada hundiak eta posik eta irrifertsu gatoz. Bai, urduri ere, bai, aztoratuta. Hau ez da beste egun bat, Mikel. Hau kultura, hau kirola maite dugunontzat, herria maite dugunontzat, iraileko lehenbiziko igandeak, bueno, nibintzat, aztoratu egiten hau, txiki-txikitatik hau bizi dugulako eta hementxe gaude. 1879 urtean hasi, eta oraindik ere, eoskorrazko arraunlaria bezalaxe, hemen. 155 urte, gogoratu egingo ditugu, badakizue datoak, zer gertatu zen, alde batetik arraunlagunak, bestetik Bermeo eta Zierbena indartsuenak, hori zelkatze saioan izan zen, eta sosketan gaur, nolabait esateko bitxikeriare izan dugula. Hain zuzen, favorituak, 3. da 4. kaletik izango ditugu hor nor baino nor, Ibon. Hori da, emakumezkoen 2. txandan, Tolosalde 3. joango da, 4. arraunlagunak, gizonezkoetan Zierbena 3. eta, bueno, favoritoen txandan, etxeko trenio 3. Urdaibai 4. Itxasoan Kontxan badakigu. Kalerik txarrenak sekula ez dira erdikoak, guztiek erdikoa nahi zuten, eta aukeran jarrita, gaur gero igual, itxasoak arrazoiak enduko digu, nahiago, uarte aldetik, kai aldetik, portu aldetik baino. Ederki, hori kale sosketari buruz eta esan dizuegu, favoritoak garbi dauzkagula eta hor inguruan kirolariekin hortxe da Eritz, Hernandez, gure lankidea, ea nola aurkitu dituen gaurko honetan, tentsuen eguna izaten da, larrialdiak, keskak. Egunon, Eritz, zer diozu? Egunon bikote, tentsioa bai, gainera gaurkoan, zerotik hasten baitira guztiak eta horrek tentsioa areagotu egiten du. Hemen ikusten duzu itsasoa nola dagoen guztiz lasai, olaturik ez da hemen mintzat. Kontxak hondartza parean, ez da haizean dirik ere ez, ikusiko dugu gero kanpoan zer dagoen. Giroari dagokionez, aurreko urteetako baino giro gutxiago nabaritu dut ni behintzat ontziratu naizenean, ez dakit portuko mugak zerbait ikusteko duten giroarekin, baina momentuz horixe, giro gutxiagoa hori bai, segurazki orduak pasa ala, giroa ere gora egingo duela eta hemen eskainiko duten. Bueno, ikuskizunak giroa eta nervioak dantzan jarriko dituela. Ederki, orain aurkeztu behar dizuegu baita ere, gero, estropada amaitu bezain azkar egingo dugun saio berezia azken urteotan bezala, Irati Larrañaga eta Jon Valentziaga lankideen eskutik eta hausnarketa sakona, Gaztañazpi jaunare hortxe izango dugu, eta protagonistak izango dituzue, labetik atera berriak zuzenean. Jon Valentziaga, egunon! Egunon, Mikel, da egunon bai, Euskal Telebistak ikusentzule guzti hoi, ala izango da bai, ordu bia bitarte, hemen izango gara estropadak emandako guzti aztertzeko gogoarekin gatoz, eta ala nahi genuke, denbora hartzen dugun, da uste dut izango dugula, gainera. Irati Larrañaga, arrolari hoia izango da bai gurekin, zuzeuk ere esan duzu, Mikel, Ibon Gaztañazpi ere gero etorriko zaigu, baina, hola, azkar, Irati Larrañagari galdetu nahi nioke batetik, zeitxura hartzen duzun, gaurko estropadari, hola, bote prontoan. Egunen, Jon, ikusi dugu ez daula itxason mugimendu handirik, irterako banderatxoak geldi kantzeuden, baina, hau Kontxa da, eta hemen edo zer gertaliteke, eta, ikusiko dugu ze ikuskizun uzten diguten gaur arraunlariek. Laster ikusiko dugu bai, eta gurekin izango ditugu bidelagunera berean, protagonisten hitzak hartzeko, Eritz Hernandez eta Xabi Anduezari geroko saio horretan, eta Xabi Anduezaren puestu ere Donostiako portuan dugu, agontziak ureratzen eta lehorreratzen direne puntu horretan. Xabi Andueza, egunon zuri ere eta konta iguzu, zein da momentuko argazkaia? Egunon Jon eta egunon Euskal Telebistako ikusentzule guzti, ikusten duzuen eratze aldean, oraintxe Zierbenako untzia itxasoratuko dute, hemen ondoan Urdaibaikoak ere hementxe dira, beraz, azken uneko prestaketak egiten denak, eta, neskak danak uretan daude, noski, itxasoan, hemendik gutxira hasiko delako nesken lehia, giro politia ikusi dugu, eta aukera izan dugu denekin klub guztietako ordezkariekin hitz egiteko, goitzean zehar, eta azpimarratuko nuke zuhurtzia denen ahotan, hori bai, nesken kasuan, ia denek onartu dute Donostia Arraunlagunak favorito nagusia koska bat gainetik dagoela. Bueno, somos un equipo muy joven, pero muy competitivo, con muchas ganas, que yo creo que al final es lo que marca la diferencia a veces en estas regatas,
cuando compiten equipos de segunda, como nos deciden en los periódicos, como con equipos de primera. Así que yo creo que lo que marca la diferencia son nuestras ganas. Tenemos muchísimas ganas de disfrutar el momento. Sabemos que hay muchos equipos que no han podido llegar hasta aquí y nosotras sí. Así que, bueno, primero de todo disfrutarla muchísimo, tenemos muchas ganas de remar y sobre todo de hacerlo bien. Bueno, gu gaur aldugunonea aterako dugu, aldugunonea egingo dugu eta ateratzen dena ondo hartuko dugu eta gure ekintzaren frutua izango da. Bueno, llega bien. Los entrenamientos siguen siendo buenos, como estoy comentando durante toda la temporada a las chicas. Nos falta, pues eso, plasmar lo que hacemos en los entrenamientos en la regata. Yo creo que el otro día, como dices tú, bueno, tuvimos un susto, eso ya está pasado. El milagro ya se hizo el otro día y hoy, pues otro milagro. Nosotros vamos a salir a ganar. Las chavalas yo creo que tienen un nivel para optar a puestos de podium y vamos a ir a por ello. Venimos con todo, como siempre. Venimos a disfrutar, a pasarlo bien en estas 2 jornadas que nos esperan, pero siempre venimos con todo. Como decimos, soga, soga y soga. No tenemos miedo a nada. Para la bandera concha. Bueno, a ver, siempre se dice que en las regatas puede pasar de todo y siempre hay bastantes sorpresas. Vamos, somos el claro ejemplo de ello. Nadie contaba con nosotras y estamos aquí peleando. Entonces, bueno, vamos a pelear y que cada regata diga lo que tenga que decir. Bai, lehiatzera ere bai. Tanda potentea tokatu zaigu. Azkenean, Eusko Treneko 3 talde oso puntero daude gurekin batera. Eta, beti ere mentalizatuak aurreko tandan beste txaiek egin dutenakin. Eta, hori ikusita, baloratu pixka, eta ere, estropadan zehar ere ikusiko dugu aber nun gauden o nun gabiltza, eta horrekin, lehiatzea, bai, aber ze postutan, eta alik eta hobekin iten. Bai, ligan ikusia horri bili gehala, 2. postua indeu, oso guztua emaitzakin, eta asteburuetan baita gure dana mateatako gea alik eta hoben aitea. Bueno, pues gogotsu gaude, lehenengo igandeari ekiteko, azkeneko 2 aste hauek uste dugu gogor entrenatu degula, eta indar askokin eta gogo handikin, estropai aurreiteko. Danak dakagu bandera etxaren bateko gogoa ez, saiatuko gea, horta gatoz, denboraldia oain gozoz ondo dijoa, baina, ja, brotxea jarri nahi jogo ez, bandera handi honekin, ea ondatatzen den. Lan ederra opa diegu kirolari guztiei eta zuei orain beti bezala datu zehatzak estropaderemoari buruz, gaurko baldintza guztiei buruz, asti eta euskalmeteko teknikarien laguntzarekin. Nahi duzunean, Ibon? Lehenbizikoa aipatuko nukena, Mikel, marea begira itxasbera noiz izan den, ia 10 amarrak eta 25, argi niretzat hauxe da datua 77ko koefizientea. Beraz, ura gora dator, begira, Donostiako badia nola betetzen den, hortxe, Uarte eta Igeldo Ardeltik, Urre Maria Hundia, eta eremuan, nola datorren erditik, baina, karo, betetzen denak, ustu degemer izaten du, eta nola baitere, kanpo kaldean izango dute, uraren nola baiteko, kanpoko luzetan, ura kontra izango dute. Hau berriz, Mikel, olatuak. Aztiko lagunek emandako datua, bataz besteko altuera 0,7 metro hor errepunpaguneak ere, bai nabarmenak eta zikina, gaur giro garbia den arren, emakumen ziabogetan altura horixe, gero, zaindu beharreko beste puntua, altuxiago, ia metroko latua Boskarren kalean, beraz, itxasoko osoa bai, baina, borratatuak eta badia barruan berriro ere, metro erditik gora, baina ezagutzen dugu olatu moto hori, poparean asko bultza dezake. 8 segundoko periodoarekin. Bai, ondoko itxasoak, hori zera esaten du. Orain, haizea ikusiko dugu, nola dabilen, goizetik mendebaldetik, orain ipar mendebaldetik, beraz, haize gallego deitzen dioguna gau. Eta, honegatik guztiagatik, aparteko zailtasunek ez, bikoa, baina hau ez da zingira bat. Hori, ez dezagun ahaztu, eguerdi arte oso. Haize mota honekin, brankaz joateko kalerik estimatuenak, horra, berdez, babesa dutelako, Santa Clara eta Jesus Igeldorena, laugarrena eta hirugarrena. Gorriz, ateratzeko lehenbizikoa, kaskarrago eta poparean, etortzeko ere, laugarrenak, zergatikan, gurutza dezakelako. Hau, haize elementua bakarrik kontutan hartu.
Ederki, datu guzti hauek zuei eskaini eta gero, une batetik bestera, bagoaz lehen txandako protagonisten aurkezpenak egitera. Emakumeen lehiari dagokionez, 17. bandera jokoan lehenengoa 2008an izan zen, 16 urteko jarduna, jadanik, eta bandera asko, eta 17. Bandera edizio honetan. Eta berehala, 11etatik aurrera lanean izango ditugunak, lehen kaletik Kaiku, bigarrenetik Txapela, hirugarrenetik Astillero eta laugarrenetik Orillo, eta hemen dato garbiena, eman dugun informazioaren ostean, ikustea nola dauden balizetako banderatxo hoiek ederki antzematen da. Deigarriena egiten zen, Mikel, laurak berdin, aizea zuzen, alegia batzutan eroria ikusten ditun, begira, kolore aldatuta biskiak. Oso indar gutxi du momentuz, baina normalean, bederatzi, 10 kilometro hor, ufadarik handiena, prebizietan begiratuta 11 kilometro ingurukoa dugu, baina, bueno. Bada, zerbait. Bai. Irutik 11ra, hori da, aizeri gabe aritzetik, aizetxoarekin aritzera. Hori ongi ezagutzen dugu hemen, Donostia. Eta ari dira hurbiltzen, begira hor, kanpokaldean, noski, mugimendu gehiago. Niretzat datua da, aizitxoa, gutxi da bilela, baina nondik datorren. Eta mendebaleko ikutuarek. Hori da niretzat azpimarragarriena. Igeldo aldetik. Hori da. Eta olatua ere sartzen dena, hortik izango dugu, baina ez dire behar bada serie oso potenteak etorriko, baina izango dira, gogoan izan behar dugu, zelkatze egunean gertatutakoa, batzuk izan eta ongi aprobetxatu, eta beste batzuk, momentu hori galdu eta kito, eta gero ordaindu. Olatu aldiak, seriak, hementxe, Kaiku. Hori da. Kaikuk egin beharrekoa egin zuen, Galbanen taldeak zailkatze zaioan, Ibon. Eta orain hemen egotea, dagoeneko saria handi bada, txapelarentzat, bezala esan. Gaur txapelaren Olalia Martinez izango da, patrulanetan, eta entrenatzailea gogoratu Kobelorekin batera, hor dagoela Joan Zunzunegi ere, esperientzia handiko arraunlari eta prestatzailea. Hirugarren tosta horrean 2 año, ezagutzen dugun Orion aritu zena. Eta, aipatzen ari gara azken egun hauetan, txapelaren goraldia klu osoa aintzat hartuta. Hemen Astillero, berez San Jose ontziarekin aritzen da, baina gaurko honetan Birxe do Carmen du, hain zuzen, Bilaxoani eskatutako trainerua. Zailkatze saioan ere, horrelaxe etorri ziren, Sara Vázquez prestatzaile, eta, hemen aipagarria, hanketik doan, Bou eta ibilbide luzeko arraunlaria. Lehenbiziko ediziotan hemen Galiziako selekzioarekin, eta aritutakoa. Eta hemen Orillo, Patxi frantzesen eskifaia, adibidez Armora beste egunean, etzen aritu, zailkatze egunean, eta gaur hortxe da, eta, aurrekalari lanetan Piñeiro, Biki, veteranoa. Turalde bigarren tostan. Badiola ere sartu du, eta, Ez ustekorik ez niretzat dainoa etxenik hanketik, espaldatik ere ibili du, aurten frantzesek iruditzen zait, azkeneko asteetan eman dizkigula, frantzesek, pistak, lankideok, erabertzuen. Bai eritz. Bai, esan behar Kaikuko untziari bandera urdin bat atera diola epaileak, abisua da, beraz beste bandera urdin bat ikusteko aukera balin badu behintzat Bizkaitarra ontziak, dagoeneko segundotan izango litzateke isun hori. Dirutan dagoeneko ezarria, urdin batekin 1.000 euro. 1.000 euro. Txakurrena ederrari dira egiten, nire kontutan laugarrena. Aste azkenetik. Bai, diruak aipatuta, esan dezagun, sariak, garaileak, estropadanak egin da gero, irabazten duenak, 25.000 euro jasoko dituela, bigarrenak 15.500, hirugarrenak 12.000 eta gero horti berakoak. Eta Gipuzko Arronenaren ere, bada, adegi erakundea jarritako dirua, 5.000 eta 500 euro, bai emakume eta baita gizonezkoentzat. Zenen irudi ederra, begira nola sartzen den olatua, jator, abaniko bezala badian. Hortxe ditugu, semaforo horrendik keinukari, eta kirolariak prest. Epaileek agindua noiz emango bandera txuria, goian da. Semaforoa gorri, bai berdea!
arazorik gabeko irteera. Garbi-garbia. Beno, ea zer erakusten duen, iruditzen Mikel selkapen estropadako hiru ontzi azpimarragarrienak, txapela, astillero eta kaiku, gehiegi ikusi ez ditugunak, ea gaur zer erakusten duten, egun handian. Gauza bereziena da, Euskotren Ligako bakarra dagoela txanda honetan, hain zuzen hori jo, eta txapela Galiziako ligan txapeldun, eta astillero ete ligan txapeldun, eta sorpresa handiena kaikuk eman zuen, ez? Ligan laugarrena izan da, baina lortu zuen hemen txartela, eta ze nolako eguna zestaoko entzat, bai emakume eta bai mutilen lehiaketetan. 41 pala terdi, hori, kaiku. Bazterretik kaiku, Bueno, Orio ematen du jadanik segundutxo bat sartu nahian badabilela. Astillero eusten baita ere, txapelarekin hortxe dira, hiruak parean eta astillero eta kaiku orain 2 segundoko galerarekin. Hola dagoen, benetan gozagarri eta gozatzeko arramerako hemen badia barruan. Eta puntak libratzen dituztenean, mugimendua sumatuko dute, horretara egokitu beharko dute arraunketa, baina hondirik ez. Iruditu zait baita ere, hor kaialdetik buelta eman dut eta goikaldean antzematen zela lehen kalean eta bigarren kalearen zati batean ere bai, atzoko eurijasaren ostean, hor beste tankera bat zuela itxaso. Ados, Miguel, banuen aipatzeko asmoa, atzo euri handiak egin zituen Euskal Herri osoan, eta hemen urumea hortxe itxasoratzen da, eta noski horrek ere bere eragina. Eta beste kontua, gaur arratsaldean marea bizitan sartuko gara, ez ezagunaz. Jadanik koefizientea orain egurreko 12an 80an izango dugu, eta eguna bukatzerako garaian 82an ja altuak, zenbaki altuak. Bueno, horiok 2 segundu eder astillerori, txapela eta kaiku gero, normaltasuna baldin badugu, eta errespetu guztiz esan da lautraineruei, horiok nolabait hasierako metro hauen ostean, erlojupeko lana egin beharko luke, Ibon, ez zaizu iruditzen? Iala iruditzen zait, horiok aurten zarautzen bertan kanporantz eta erakutsi du, abiadura punta oso azkarra duela, baina entrenamentuetan ere jakin badakigu, azkeneko aste terdian sentsazio oso onak izan dituztela, uartera aldatzerako ontzi bat, ez da txarra. Eta arraunean barruan ari zen gustatzen, hor presarik ez antzematen, hor ez da presarik antzematen. Eta huera hortxe, pasa ez pasa. Bueno, atzean horreka handia dugu, astillero, txapela eta kaiku, kontuan hartu gero, 3. asteburuan, kontxaren ostean, playoffean, Bermion eta Portugaleten, hortxe izango direla, bai astillero eta baita txapela ere, eta haien artean beste test bat bada horrez. 37 pala terdi, Orio Mikel. Kaiku, bai, sumatu dugu, begira, estriborraren hortxe, bila zebilen, badia barruan ere bai. Eta izia, ongi da, oso mendebaldetik, oso mendebaldetik, goiz-goizetik. Bueno, kaikuko entrenatzailea jarraitzeko moduan gara, ea zer dioen Andoni Galbanek. Venga, Ione, apretando, vamos segunda, ¿vale? Equipo, favor, asegura. Favor, asegura palada. Bueno, kaiku teorikoki hauen artean apalena da, ikusirik uda honetan liga nola ibili diren, kaikuk esan dugu hasieratik bere lehenengo kolpea handia eman zuen eta ederra gainera, 7 honenetan sartuta, ez da? Gero beste kontuaz, Miguel, kaiku txapela eta ebeka sartu ziren, ostegunean batez ere lan hona egin zutelako. Baina izearen datuak eta begiratzen aritu naiz, erlojupekoan azken 3 ontziak izan ziren ateratzen, eta izeari dagokionez baldintza hobeak ere izan zituzten. Hortxe, balizetan dagoeneko. Balizetara heltzen. Ez da diferentzia txarrak, txandakidei 4, 6, 8 urrenez urren, oso aintzat hartzeko moduko, zerak iruditzen zaizkit. 170 metro, balizetara iristeko, lan erditan izango dira hor, kaiku erortzen ari da orain, eta txapelak ere segundo askotxo galdu ditu. Ea Orio poparean, Azken urte osoan esango nuke, baina batez ere azken aldian, hortxe egonda diferentzia handia. Brankaz aritu edo poparean etorri. Bagoaz berriro, kaiku arraun elkarteko entrenatzailearen gana.
Ya, vete ya hacia la 1, ¿vale? Te estás yendo demasiado. Hacia la -0 ya te estás yendo. Bueno, balizari begira. Begiz ondo gabiltza oraindik, nola esan dion. Bai. Ez larritu, Ibon. Bai. Ona ziaboga, astillero. Ontzi hori ez aldute geratuko hango ura. Inork ez aldu geratuko ontzi ura. Izuna pai beste, begira, nolari den orain. Atzera martxarekin. Bueno, galera hundia, Astillero 5 segundo, txapelak 8 eta Kaikuk 10. Batzutan zerbaiten bilazoaz eta norabidea pixkat aldatu eta gero ondorioa datoz. Kaiku, nola joan den Miguel, esan dio, Galbane. Geitxo joan zara, hortik galera hori. Bueno, maniobran, Orio Castillerori 5, orain 6. Txapelari 8 luze, orain 10. Eta Kaikuri 13 orain, ziabogan 10. Hau da Oriotarren momentua, esan dugu erlojupeko lan egin behar dutela. Aurkariak gero etorriko baitira, datorren igandean horrezko txandan zartzeko posibilitate handia ditu, baina diferentzia kontuan hartu behar dira, eta hori zaindu behar dute orain Oriotarrek Ibon. Iruditzen zait baldintzak eta kalea ere ona dela Oriotarrentzat. Esan dugu, aurten poparean eta nolabaiteko gobernatu ezin bat sumatu zaio, ontziari, gaur giro leuna eta gozoa dago, badiaren erdira doa, badiaren erdira. Kaiku 15 segunduko atzerapenarekin, zer dioen Galban entrenatzailea. Venga, estamos a 2 segunditos de txapela, Venga que se puede, Jone. Hor dira, Kaikutarrak. Eta Orio tartea zabaltzen. Errenta zabaltzen. Bigarren luzean, oraindik 1000 metro falta dira, eta 8 segundu ederia 3 traineru Astillerori. Barizai gustatzen momentuz, Orioren estropada. Orain zaindu beharrekoa, ea txandak idei, Mikel, tarteak zabaltzen jarraitzen duen modu progresiboan. Eta bere laugarren kaletik 3. gora etorri da. Badu azalpena. Lehen ikusi dugu badia nola betetzen dan. Korrontea hortik dator nagusiki, badiaren erdira. Beste segundo bat. Erlojupeko lanean, konfiantza handiarekin ari dira Patxi frantzesen emakumeak. Eta Patxi frantzesen alde gauza, badia ezagutzen du, oso jende gutxi bezala. Zainoke, gero hemen ontzitxo ere badu, eta asko ibiltzen baita hemen, eta areke arraunak aitza bezala bizi du, beste konturik ez. Bizitza osoa eman du. Ara beste segunda. 10 segundu eder, Astillerori, atzetik txapela eta Kaiku hor dator hori jo. Albisterik onena, Oriorentzat, lehen esan dakoa. Modu progresiboan ari dela, joanean bezala etorrerakoan, tartea zabaltzen. Ritmoa. Bueno, 6 metro luze oraindik. Eta hor dator. 37. Baian sartuta. Eta nahi bezala mugitzeko errentarekin. Horrela ditugu orantxe Oriotarrak. Orain ustutzera ia ergometro bezala. Han, turrate epaileak bakarren bat estriborrera bidali du. Kaiku estriborrera. Baina Kaiku atzetik doa. Kaiku txapela. Hola, bai. Ababorrera, Bai, ababorrera. Ababorrera bide. Baina, ustura gainunik ondo dabiltzan. Bai. Orio, nik uste dut 3. kale aldera edo etorri dela, Ematen du, baiaren erdira datorrela hori jo, Ulertu, bandera zuri hori, hor tarte handia badelako nire ustez. Behar bada, atzeko bien artean, oraindik 5-6 segundo daude. Orio, orain nahi duena egin dezake, errenta horrekin. Astillero eusten, azkeneko minutu terdian, abiadura berean. 10 segundo. Astillero uste dute urbareetan, mugituta baina hobeto moldatzen dela, iritzi hori dut ikusi dudanean eta tankera hori hartu diot. Oriotarren joaldia, ritmo sarritzen duten, oraintxe, 39 palaterdi, orain txikitzera, tira bestelanik ez. Azken 200 metrotan sartuko dira Oriotarrak. 10 segundo Astillerori. Atzetik txapela eta Kaiku. Postuak guztiz finkatuta ditugu.
erlojupeko lana egin behar du. Hortxe. Hemen dator Orio. Honetan, markagirotik. 10:23, egun bateko marka. Joan zen urtean Arraulagunak marka dana txikitu zituen. Bai egun bakarrekoa eta baita bi egunekoa ere. Aize aldetik eta mare aldetik markagiroa izan daiteke. Marka beste kontua da, giroarekin ari nahi. Bai, Orio beste segundu bat sartu dio Astillerori. Ea ba. Onerakoan bost, beran amarretik gora. Hor dira, Orio tarrak. Arrauna kanpo, Txanizek. Bai Orio, 10:27. Bigarren tokian Astillero. Hor dator. Bai Astillero. 10:59. Hirugarren postuan Txapela 10:54. Eta hemen dira Kaikukoak. Kaikurentzat 24 segunduko atzerapena, 11:02 Sestaokoen denbora. Erreferentzia garbia Oriorena 10:27 Patxi Frantzesen emakumeek erabilitako denbora. Iragarkiak orain eta gero bigarren txandan lehen kaletik Ibaika, bigarrenetik Donostiarra, hirugarrenetik Arraunlagunak eta laugarrenetik Tolosaldea. Agur bero bat ikusentzuleok, Donostian gara, zuzenean, lehen jardunaldian, helburua kirolari guztientzat, Donostiako 17. bandera irabaztea emakumentzat, gizonezkoentzat, gero, 129. edizioa, lehen txandan emakumetan, hau ez da amaierako denbora ziabogakoa, 5 eta 15 horiok ziabogan eta helmugan 10:27 denbora markatu dute, Oriotarrek ziabogan bai errentatxoa, baina gero errenta asko zabaldu dute eta 12 segundu eder Astillerori, Txapelari 17 eta Kaikuri 24. Baitzak ero jarriko ditu bere tokian, baina iruditzen zait gustora egoteko moduko rendimendu atera duela gaur Patxi Frantzesen taldeak. Hementxe da, amaierako denbora, segundu tarte polita, egia da Eusko Trenligako aurkari zuzenik ez duela Oriok izan. Beraz, ikusi egin beharko dugu, bigarren txandan, favoritotzat ditugun beste horiek nola moldatzen diren. Eta Eritz Hernandezek laizter ekarriko digu... Badaukagu, Mikel, badaukagu. Aurrera ba, nahi duzunean Eritz. Gurekin dugulak Oriotaren patroia Maider Etxaniz, Maider irrifartxu pozi zaude. Bai. Esai guzu, gaurko txandako gainontzeko traineru guztia zuen aurretik geratu ziren sailkatze estropada horietan, ez da gaur amorro puntuarekin atera zarete? Bai, egia esan, osteguneko estropada juntzen ez, ingenun, txartela lortuta hoizela helburu garrantzitsuna eta nagusia, eta gaur beste estropada dena mateateaga eta tanda irabaztean oski. Kameraz kanpo aipatzen ibili gara, Euskadiko txapelketan ligan hemen ur mugituetan aritu gara. Gaurkoan ez, nola joan zaizue laugarren kale horretik, gero gainer ikusi du buelta eruzkoan, hirugarren erutzere egin duzuela, zergatia? Bueno, egia da bare dola, kanpuan apenas ez darez doa izeik, olatu txikitxo bat do, eta bai, hirugarren kalea jungaz, islako rebote horiek ekidite aldea. Okerrez banago, 12 segundu bigarrenari, denbora ona da, datorren astean, borroko horretan egoteko ez da. Bai, hain ikusiko da lehenengo bigarren txandan ze gertatuko enez, guria iteateaga, kontrarrelo jantzeko bat ez, hasieratik genekin aurri hartzen baldin bagenun gero ez genula askatuko, eta hola xejunda. Zoriona, Maider. Eskerrik asko. Etxaniz, patroia posik, entrenatzailea ere ez da zerra izango, baina
jakina, falta dena da, orain konparaketa egitea, ez, haundiekin, Euskotren ligan aurretik izan diren Arraunlagunak eta Tolosaldearekin batipat, eta ea Donostiarrak ere, badaki, estropada politak egiten, ikusi beharko da gaurko honetan, Donostiarraren aurpegi lehiakor hori ikusten dugun, edo ze aurpegikin azaltzen zaizkigun, ez? Aurpegi lehiakor hori ateratzen badu, Mikel, hor goiko aurreko muturrean egoteko moduko taldea da, urtiz berearena zalantzari gabe. Hemen Errenteriarrak Galardi hanketik eta ez dago hor zalantzarik, Alicante aldetik etorritakoak, Korkoles aurrekalaria besteak beste, hor daude eta egundoko bultzada eman diote, Mendizabalen taldeari, eta beste erlojupeko saioan, beste gunean, oso ondo etorri ziren eta poparean gogoan dut patroiaren posa, Magi Retegiren posa, egan egiten etorri ziren. Hor dune Mike ikusi dut Boskarren tosta saldatuta. Hemen berriz Donostiarrak, bueno, horra, aizea zaiz Boskarrenetik gaur, uskundun espaldara, atzeate ikutu gabe. Eta begira zumetan nun dago. Hori da, estribor espaldatik, Garamendi horratzera eta horrela ebili duena, horke maztatosta estriborrean, ikusten dugu. Badugu gogoa, Donostiarra ikusteko, hemen Arraun. Hirugarren kaletik Arraun, ez da guztekabekorik, uste dut bere gustokoena edo... Guztiak kanal ibili da ondo ezik berakoarekin eta errekuperatu du, beraz Baborrean Piniru eta Pero, eta begira, neikari asko espaldatik, eta azkenean Martinen aldeko apustua hirugarren tosta estriborrean. Konzentraturik den denak, eta hemen Erostar beren emakumeak patroilanetan gaur zailkatze egunean bezalaxe amundarain. Eta ikusgai, Baborre espaldan nor jarriko zuen, eta azkenean Malen Eskitxabelen aldeko apustua egun nahi seinalatu. Begira banderak, bakarren batek plantxatu egin dituela ematen du. Donostiarrak hortxe laxo estatxa. Bai, zuzen eta egoki daude, baina bandera txuria orantxe altxatu dute. Erne ba, semaforoa, keinukari oraindik. Gorri, bai berdea. Bueno, abiatu dira, irteera honetan ertzetakoak iruditu zaite tosta bat edo galduta atera direla. Donostiarraren aurreneko bi paladak oso azkarrak izan dira bintzat. Arraunlagunak branka aurreti zartuta jadanik. Eta joango gara zuei konparaketa egin eta txanden artean batipat Oriorekin nolako tartea diren. 30 segundutan, oraingoz parean dira. Baina azkarre, Arraunlagunak segundua azkar hartu du. Eta talde honek doai eta bertute asko ditu, eta esan guratxuena ez da irtera izan. Gaizki atera gabe ez da bereziki azkar atera den talde bat. Ibaika 2 segundoko atzerapenarekin, Tolosaldeak ere, 2 segundo, Arraunlagunak ematen du estutzen ari dela, Donostiarra eusten saiatzen, eta lehen minutuan Arraunlagunakek Donostiarrari bat, Tolosaldeari 2, eta momentu honetan Orio bakarrik ari da Arraunlagunaken denborak markatzen. Donostiarra ere dituz, oso luze, entrega bukaera onarekin. Ibaikak jadanik traineru bateko atzerapena badu, bi txanden arteko konparaketan Ibaika apalen alitzateke orain. Orio eta Arraun eta Orio. Orio lehen txandako garailea, Arraun orain aurretik da 2 segundo Donostiarrari, 3 Tolosaldeari. Laguntzia kalea mantenduz. Arraun begira, oso indartsuari zait iruditzen. Dato batekin nago harrituta, Ikusi, txandako bigarrena, Donostiarra eta Tolosaldea nola dauden astillero eta txapela baino apalago. Marea bizitan sartzera goaz. Mikel, astun fama arnezake, baina hori izan dezagun goiz osoan zehar, 10 territan itxasbera, korronteak azpikoak, gero baino gero indar gehiago izango du. Orain kaltetan, etortzean alde. Gero alde, hori da. Txandakideen artean Tolosaldea, 4 segunduko galera, askotxo da, Ibon. Begira, espaldako bi arraunlariak, 2 minutuko lanean Tolosaldean 4 segunduko galera. Tolosaldea 4. kaletik ari da goratu. Donostiarra piatzetik, baina Arraunean oso luzari da, ari zait gustatzen, Donostiarra. Une honetan 2 minutu terdiko lana eta lehenengo aldiz lehen txandako garailea Orio Arraunlagunak baino segundu bat bizkorrago.
ea Tolosaldeak nola kudeatzen duen, hirugarren minutura sartzerako, 4 segundo atzetik, Donostiarra ere branka erakutsiz, eta Arraunek beste segundo. Burua hotz mantendu behar dago. Arraun Lagunak Orioren parera etorri da, urrengo Astillero litzateke, pentsa ezazue, eta gero Donostiarra. Astillero konparaketan 3 segundura, Donostiarra 3. Orio orain berriro Arraunen parean, hortxe, lehen txandako garailea eta bigarren txandan momentuz nagusi dena, gogoratu Arraun Lagunakek denboraldi honetan, txapelketa ofizial denak eta Euskotren Ligako dena irabazi du. Zarauzko bigarren jardunaldia izan ezik, baina ikurrina hala ere, haientzat izan zen. Arraunek gaur ere, Arrauna sartzen dutenean, mina handia egiten dio, esko bultzatzen dute. Txandako aurkaria menpean hartu ditu Etxaberen taldeak, Donostia Arraun Lagunakek. Donostiarrari 3, 5 Tolosaldeari, Ibaika Urruti da orduzue, datu sorta goikaldean orain 10 segundora. Behar bada, ziabogare garrantzitsu izango da, bien arteko tarte txiki hau kontuan hartuta. Eta badakigu Arraunek sailkapen estropada harrigarri hona egin zuen, beste estropada asko bezala, baina nonbait utxegin bazuen, nabarmen, hau, datu objektiboa da. Oso nabarmen. Ziabogan, Mikel. Oso nabarmen, 4 segundu, bai. Joan ziren hor kareletik, bai. Eta horrelako utxegiteak eta garesti ordaintzen dira kontzan, Arraun orain Orio baino segundu bat bizkorrago berriz, eta Donostiarra Astilleroren aurretik. Hor kanpo kalde horretan agian, etor daiteke diferentzia. Arraun txandakideak menpean hartutari da, Donostiarrari 4 segundo, Tolosaldeari 6, Ibaika Urruti da, eta balizetara hurbiltzen ari dira, 160 metro pasatxo. Eta Arraunek aurten poparean ere erakustaldiak eman ditu, baina batez ere estropadak orain txikitu izan ditu. Brankaz, luzearen bigarren erdia. Orio, lehenengo aldiz 2 segundo Arraun Lagunakeko hori. Ea ziaboga, Astudillo. Dezagun ziaboga. Oriok 5 eta 15ko kronoa markatu. Arranka ziabogarako. Aiorari abisua. Trabesten duenean, Zorritxiago. 5 eta 14. Bai, ados. Oriok baino bat gutxiago. 5 eta 14. Donostiarrari 5 eta 18 hartu diote. Arraunek baino 4 gehiago. Tolosaldea 5 eta 21koarekin, 7 segundoko atzerapena darama, eta Ibaika guztien artean apalena 5 eta 28, 14 segundoko atzerapenarekin. Txandakideak Urruti utzi ditu Arraun Lagunakek, Donostiarra 5 da, Tolosaldea 6, Ibaika 16, eta Orio segundu bakar batera, ziabogan bezala orain bigarren luzea. Eta orain teorian behintzat etortzeko baldintza hobeak izango ditu. Orronteak gehiago tirako dio bere alde. Ematen du errekuperazio garaia orain izan beharko lukete Donostiarrak eta Tolosaldeak. Astillero behintzat atzean utzi dute eta esan daiteke horrela orain ditugun bezala Euskotren Ligako 4 onenak izango genituzkeela urrengo igandean bigarren jardunaldian ohorezko txandan. Baina asko falta da orain. Begira, Baborreko Arraun hilara. Ia zuritasunik ez dute uzten. Botea, embarkazioa trainerua azkarduan seinale. Eta begira, zema pasatzen duen ubera, metro diren bat edo pasaz. 2 segundo oraindik Arraun Lagunak eta Orioren artean, gogoratu. Oriok erabat menpean izan dituela aurkariak lehen txanda. Erditik Astudillo. Bat, erritmoa 2 eta 3. Ibaika oso apal, baina hauentzat hemen izateaia garaipen handi bada. 37 paladan Arraun, orain 3. segundua, hori. Hemen Tolosaldea, zuen pantaileta. Sufritzen, Hortzak ez dutu, eta argi dago Donostiarrarekin lehia hori zeinek irabaziko hor dagoela, hauen helburua une honetan, eta jakina horrezko txandarako txartela ez galtzea. Arraun eta Orioren artean 2 segundu besterik ez,
37 paladan, pantxa. Nola aldatzen diren gauzak? Orio apal bat ikusi genuen sailkatze saioan eta eunenekoek eman zioten txartela eta gaur bere txandatik eta aukariak azkar menpean hartuta estropada ona egin dute, oso ona. Estropada lerrokatua, beste giro bat, bueno. Txandako aurkariak oso urruti utzi ditu Arraun Lagunakek, bederatzi segundu irutraineru Donostiarrari eta Tolosaldeari, Ibaika urrutiago. Oraintxe laugarren arra. Zazpireun metro ditu oraindik, Begira diferentzia gora, Txandakidei favorito diren oiei 10 segundo, Tolosaldeari 11 orain. Begira orain ere bigarren txandan, montzi denak, traineru denak, badiaren erdia bilatu. Erdikaldera. Erdikaldea, Ez dira kasualitateak, Arraun Lagunaken nagusitasuna txanda honetan oso nabarmena da. Hori 5 segundo orain lehenengo aldiz. 5 metro falta dira. Orain ari da. Arraun Lagunak horrekiko tartea zabaltzen orain. Eta hemen, Ibon, gauzak alde dituzunean, ezin duzu momentu hori alferri galdu. Astindu, errenta zabaldu, bate daki eta gero zer etor daiteken urrengo jardunaldia. Hori da. Tosta bat puskatzea nahikoa. 6 segundo hori. Orain datorrontzi hau azkarrago. Eta iruditu zai gainera hor olatu hartu duela. Hanan argi hauek, bi hauek, paila ongi kokatua. Txandako aurkariak 10 eta 11 segundora Donostiarra eta Tolosaldea Orio zazpira. Orain ari da. Arraun orain ari da, Mikel. Seguru eskatzen eta eskatzen ari dela entrenatzailea, baita patroia ere. Baldin 8, orain dator, orain ari da. Errenta dotorea lortzen ari dira Donostia Arraun Lagunakeko kirolariak. Joan zen urtean markak ere txikitu egin zituzten eta demoraldi harrigarri honetan dotoreari dira nagusitasun hori birkonfirmatzeko eta erakustaldia borobiltzeko. 8 segundo hori. Parean orain, Donostiarra eta Tolosaldea Ibon 12 segundura parean, astillero urruti utzi dute. Biak horrezko txandan izango. Horrezko txandan izango dira, bada zerbait. Azken metrotan, hor da, Arraun Lagunak, 140 metro. Begira nora datorren, zertxo bait gehiegi gabe baborraldera. Olatuak horixe markatuko dio, Astudillo hori. Hori 8 segundo orain, azken 1 metro falta direlarik, bederatzi ere bai, errenta oso handia bigarren jardunaldiari begira. Hor da Arraun Lagunak. Hasi eta buka, oso dotore, indartxu, bikain, Donostia Arraun Lagunak, bai! Ederra estropada. Ea pantailan denbora hori, bai, Tolosaldeak aurretik sartu digu, Branka, bai Tolosaldea, bai Donostiarra, Arraunentzat 10 eta 27. Oriok 10 eta 27, bederatzi segundu terdi pasatxo Arraun Lagunakeko hori. Tolosaldeak 10 eta 40, Donostiarrak 10 eta 42. Gero Astillero, Txapela, Kaikuk 11-0-2koa markatu du, eta oraintxe Ibaika 11-0 bat. Kaikuren denbora segundu batean hobetzea lortu dute errenteriarrek. Eta pausu oso handia eman du Arraun Lagunakek Donostian, etxean, bandera, 3. aldiz irabazteko. Ikeragarria nabarmenduko nuke Arraun Lagunake, Mikel, batez ere, txanda menpean hartu duela eta datua. Tolosaldea eta Donostiarrari, aurtengo Tolosaldea ononi eta Donostiarrari 12 segundo. Hori asko da. Eta gero, nolabait ere pronostikoa bete eginda, kanporantz gehiago sofritu du, baina etortzeko ere azpikoa korronteak gehiago izango du, eta hori iruditzen zait, Astudilloren taldeak bikain baliatu dute. Ondo kudeatu dute, burua erabiliz, patxadaz, eta hasierako metro horietan estutu gabe, behar bada etxabe informazio hori kudeatzen jardungo zen, ezta? Baina asmatu dute, eta hankan bokaldean jadanik beste Arraun Lagunak bat ikusi dugu, eta bueltako luze horretan, oso ondo, goi maila. 10 segundo horietatik zer esango 6 edo 7, azkeneko estropada erenean. Laurdenean erenean, azkeneko 3-4 minututan. Horra aprobetxatu du, baldeko baldintza.
Bueno, bederatzi segundu luze, bederatzi segundu eta 61 egunen, Arraun Lagunakek hori, orezko txandan, bi hauekin batera, Tolosaldea eta Donostiarra izango dira. Bagoaz, Eritz Hernandez lankidearen gara. Bai, nekatuta, baina segurazki pozik dagoelako Xuban Euribarrena, Xuban zorionak. Eskerrik asko. Sailkatze estropada izugarri egin zenuten, izugarri ona, gaurkoa ere bai. Konta iguzu nola joan diren barruko sentsazio horiek, brankaz imaginatzen dut zertxoeit nekezago arraun egiterako orduan? Bueno, nik uste gehien bat brankaz gozatu deula, Gero esango nuke ez dakitoen baloratuko du, baina zegoatik atea eta pixkat goztatu zaigula uretan elkartzea, baina bueno, gero baian sartu da bakigu hor indartxu gehala, taldea jautsi geha da hortan goztatu dugu egia esan. Estropada hasi eta buka goitik behera nagusi izan zeate, azkenean hori horekin konparatuz bederatzi segundu terdi inguruko aldea. Badakit izango diazula ez dago lezer eginat oraindik beste estropada geratzen dela, baina egia da ere bai, diferentzia oso handia dela. Bai, nik uste inoiz ez deula olako diferentzia bat lortu lehenengo igande baten. Netzako bigarren igande baino garrantzitsugoa da lehenengoa, argi genekan ontatea bar genula, alik eta koltsoia hondin ateatzea, eta bestek ateatzea baldin bazuen alik eta gutxin ateatzea. Orduan ikusten valorazioa oso positiboa dela, baina zuk esan bezala hau kontxa da, sailkatze estropan eba ikustizian sorpresa pia daudela, beraz, astea lasai landuko deu da iganden etorriko gea inbar deun naitea. Orain lanarekin espentsatu momentuz disfrutatu, bederatzi segundu terdiko aldea espaita urtero izaten. Ez, eta nik uste edo zeinek eskatuko lukela hori, ezta? Beraz, bueno, gu lasai, tarte politiatea da horrek bai lasaitasuna emango dugu astean zehar inbarreko kiteko. Zorionak. Eskerrik asko. Bueno, Arraun Lagunaki buruz beste dato bat. Joan zen urtean marka berria ezarri zuten jardunaldi batean, 10:23koa, markatik 4 segundora geratu dira, eunenekoak alde batera utzita. Horrek esan nahi du, gaur ere goi mailan aritu direla Donostia Arraun Lagunakeko kirolarie. Pasaden urtean iruditzen zait baldintzak hobexiagoak zirela, hor daudela. Eta taldearen maila aurten ez dela iazkoa baino kaskarrago, ez zait iruditzen. Ederki, garaileen azken minutu zoragarri hori eskainiko dizuegu orain. Oso indartxu daudela. Bai, itzaskatu dugu Eritz. Bai, bertatik bertare egingo baitio delkarezketa Arraun Lagunakeko entrenatzaileari, Juan Mari Etxabere. Juan Mari, konta iguzu, gaur gozatu egin duzu zure talde ikusten? Ba, gozatu egin dut, uste kizton arranketa egin dugula eta gauzak oso ondo ditugula, eta gozatu asko egin dut, egia zan disfrutatu. Urte guztian zehar bezala, zati askotan ondin dugu, eta kontxara oso ondo aiatu geha, sensazio oso honekin torrin ez, gaur goizian lasai puntu bate banakan, barruan urduitasuna zegoen, banakin gauzak ondo ditxe baina gaikin ala kriston estropa egiteko. Bai, lasaitasun puntu hori ematen du taldeak garaipenak asko lortu dituelako aurten, baina ziagoera arte hori horekin horre izan zeate, badiatik barrura ja segunduak zuen aldekoak izan dira. Bai, esperegu, bete azkeneko zati ditugu, eta azkeneko estropa hori jokin egola, azkeneko zati batean jo aguantatzen dugut, eta gero rauzten dugu, ez? Baki gure ritmoa potentia dela, eta gu manten dugu. Hoi da, azkenean kirola uste toi dela, azkenean bakizu, bat gehiago donian, beti
beti puntu bat gehiago daka, eta, bueno, hoi guk aprobetxatzen dugu, eta hemen baia barruan txikitu ditugu, eta, bueno, pues vale, kiston bentaja hartu dugu uste, bentaja polita dela, eta, bueno, atento berko datorren gigante arteka. Bai, beste estropada dago, baina egia esan 9,5 segundu, 9,5 abantai hori handia da. Ba, handia da, aurreneko izateko, bueno, eta buruantzako, eta deneako, azken finan baki zer den kontxa, 10 segundo asko dira, 9,5 asko da, orduan, bueno, gure moraki oso ondo torko zaigu, bestia zalantzoi dakate eta segundo asko dira, eta bakite, pues hemen barruan behin parien hartu ezkeo, pues hemen gaudela, ez, beak barruan oso sendo gela, eta, bueno, ni uste, denbora oso guztua datu nez, gehiago nahi nuke, gehiago baina, bueno, hau dago eta disfrutatu, ez, ni uste, arranketa oso nahi dugula, denbora oso nahi dugula, eta horrekin oso konforme dago, lanarekin. Mari, zorionak. Bai, zure, mila esker denoi. Mari Etxabe oso konforme dago egindako lanarekin, ez da gutxiagorako, ez da harritzekoa. Arraun lagunakek, 10, 28 eta 26. Bigarren Orio, eunenekoak eta errepasatu dituzte epaimaian, eta 9 segundo eta 10 eunen bien arteko tartea. Tolosaldeak 10 eta 40, Donostiarrak 10 eta 42. Horrezko txandako 4 protagonistak 13 segunduko tartean. Gero Astillero, Txapela, Ibaika eta Kaiku. Eta norabideak errepasatzeko moduan ere uste dut izango garela, Ibon. Bigarren posturako da hor, eta hirugarrenerako, gerra zibila, Mikel. 4 segundoan, Orio Tolosaldea Donostiarra. Bai, eta gainera argi dago, hauei komeni zaiela itxaso nasiagoa, eta zerbait egin alizateko, eta arraunek egun txar bat izan ezkero, egoerari buelta emateko, baina zaila, urrutitxo daude. Denboraldi osoan ikustakoen arabera, zaila. Bueno, Oriotik hainbat zale, etorri da, eta posik izango dira, haiek batipator paseo berrian akorioen gainetik eta... Eta esango dizut, batez ere gazte jendea. Adineko ere, baina batez ere gazte jendea. Hemen, Ibon, hemen ditugu norabideak, horrezko txandako... Ez da zuzten ondirik izango. Bigarren txandakoak hauek, zuzen, hortxe Donostiarra pixka bat baborrera joan da behin. Oso zuzen, eta orain, bueltako luze. Beste guztiak, bueno, erdia badiaren, erdia bilatzea. Begira, Donostiarra nola nahi zonolatuarekin edara joan, eta Tolosa hirugarren. Arraunen ingurura etorri dira. Arraun ongi doa, goazen aruntza espada. Ura gora dator, eta erditik sartzen da lehen ikusi dugu, badia nola betetzen dan, eta iruditzen zait hortik, grafiko hauek eta kontu hauek. Hemen zaleak, begira, hemen kolore berdea ere badugu hurbil, Donostiarren aldeko banderak ere bai asko, baina horreia paseo berrian horitu egiten da, Hor gazte jendea ugari. Eta horrek ematen dugu, gazte jendea estropadari begira. Lehenbiziko txandan, ez da kura bere hondirik izango, Bigarrengoan. Bueno, lehenbiziko txandak zerbait utxaren urnak gehiago, joateko, eta etortzeko ere, baldintza oso antzekoak aizari dago. Ez erabakigarriak bintzat. 3,6 bataz bestekoa, aizeari dagokionez lehenengo txandan, bigarrengoan 3,2. Beraz, horrekin asko esana dago. Gozatzera aizeak, baina korrontea segurazko bigarrengoak geixeak. Bai. Baina esan nahi dute... Antzeko baldintzak, Mikel. Gaurko egun honetan aizeak ez duela zerezan handiegirik izan. Askoz ez gehiago korronteak. Bera bat ados. Bueno, iragarkietaragoa, Jaun Andreok, hemen da referentzia Donostia Arraun Lagunak favorito bezala irtengo da bigarren jardunaldiari begira eta haientzat hirugarrena izango litzatekeen Donostiako bandera oso hurbil dago. Hau da emakumeen norgehiagokak ekarri diguna, iragarkien ostean berehala, gizonezkoen lehen jardunaldia, helburua zein da? Helburua Donostiako 129. bandera irabaztia hemen Kontxako uretan.
Agur bero bat, ikusentzuleok, Donostian gara, hemen Kontxako estropaden egun handia lehen eguna heldu da, eta gogoratu, orain artean emakumeen lehian Donostia Arraun Lagunak izan dugula azkarrena, Orioren aurretik eta 9 segundu eder badituztela Arraun Lagunakekoek. Hemen kanpokaldeko irudiak, Ibon. Hasi da mugimendua antzematen da. Naturari da mugitzen, orentxe, joandaneko 10 minututan, begira Arraun Lagunakeko eta bandera pirata hori. Nabarmen, ipar mendebala iragarria, orentxe goraldia. Haundirik ez dugu izango, baina orentxe sartu. Uste du Xabier Andueza prest dugula kaialdean beste protagonista batekin. Aurrera, Xabier! Bai, alaxe da, hemen da gurekin Olatz López, Donostiarrako arraunlaria. Hemen txeginean, Olatz demorak pixka bat aztertzen, orezko txandarako, ez dago ez ustekorik, sartu zarete. Joaterakoan ziabogan arraunek 4 segundo gero bueltan 15. Bai, sekulako buelta indu, badakigu ziabogan aurretik ikuste baia, edo, behintzat pareko ikuste bali maia, indarra gatela txampa bat sartu eta oraindikan gehiago urruntzeko eta alaxe egin du. Eta iguzu, nola izan da zuentzako estropada, joan ere Tolosaldearen aurretik, bukaeran Tolosaldeak tarte txikiarekin, baina berriz ere aurretik izan duzue, joan etorri. Bai, juteko garaien nire ustez oso arraunketari nauki deu, esateuen ez beroketa baino pixkat motelago jungea, baino nahi gustatu zait pertsonalki, eta bueltan bai nabaritzen nula, igual olatua sartzeko garaian pixkat estangauta gatze ginala, eta badakigu Tolosa itsasoan oso ondo ibiltzen dela, orduan imaginatzen dut aprobetxatu dula, eta aurretikan geratu da. Datorren asteari begira, bandera urruti txamar, baina bigarren postua hor 5 segunduko tartean iruntzi. Bai, realistak izan behar geha, bandera urruti dago, oso gorra gaina arraun oso ondo da bil temporada luzte honetan. Eta, bai, bigarren postu bila jungo geha, eta banderaren bilare, bai, zeba ez. Suerte, eskerrik asko. Zuri. Donostiarrakoen iritzia, eta orain poliki gizonezkoen lehiari eskainiko diogu arreta, berehala, 12 ekingo diote eta lanari. Eta zozketa dugu lehenengoz, albiste iturri, hortxe dira irudiak eta kale banaketa era honetan geratu da, orduzue datu sortago ikaldean, ezkerrean, Kaiku, lehen kaletik, bigarrenetik Kabo, hirugarrenetik Hondarribia eta laugarrenetik Zierbena. Eta gero, bigarren txandan, lehen kaletik arituko da Orio, bigarrenetik Getaria, hirugarrenetik Donostiarra eta laugarrenetik Bermeo Urdaibai. Kale zozketa aipatuta, orain aipatu dugun, Mikel, haizearen goraldi honek eragiten dio zuzenean kalearen baldintzari eta eraginari, nabarmen. Eta gero ikusi beharko da, noski txanden artekoa, favoritoi begira jartzen bagara, Zierbena, laugarren kaletik, hirugarrenetik Hondarribia, gero Kaiku eta Kabo, teorikokin maila palagoan joan behar dira horiek, eta gero bigarren txandan, hirugarren kaletik Donostiarra, laugarren kaletik Bermeo, lehen kaletik Orio, bigarrenetik Getaria, hirugarren, laugarren kale horiek ikusi beharko ditugu eta hurbiletik zaindu. Gorakada honek iruditzen zait laugarrena hobea egiten duela eta lehenbizikoa kaskarxeagoa. Hemen Hondarribiarrak. Onarrostegi ere, unai Amenabarrekin. Kirolariak, beroketak egiten, hemen Bermeotarrak. Eta irudi hauen ostean, goaz, protagonisten iritziak ezagutzen. Hemen gatoz goazkokin. Gaur gure uneko una emateko gai garen, eta alik eta estropadena honen egin, eta hori da gure helburua, azkenean gure maila hoena egitea, eta gero ikusiko da, non gauden. Aukerak hemen dena ditu aukerak, hemen pasa daiteke zer gauza, baina guk bakarrik burua eta dena daukagu jarrita gure maila honen ematea, ze horrek hurbilduko gaitu, alik eta emaitza honena lortzea. Gero zein izango den, ikusiko da, baina guk oso enfokatu gaude gure maila honen ematea gaur. Gu lan egitea etor gara, borrokarako etor gara, ez dakit nolarte helduko garen, uda osoan zehar gara Kabotakin borrokan, eta gure esperantza hori da, gaur be borrokan eta itxura hon bat emotea. Urduritasuna beti egotea, eta gu etorreko gea behintzat aldan lan txukunena itea, eta gure maila emate duen, oso ondo entrenatu dugu azte honetan, nik uste urteko ondo nagoantxe gaudela,
eta demostratze deun estropan. Bai, bueno, azte guztia, egon naiz behiraka, ze parte beti nahiko aldakor egon da, baina, bueno, momentu ikusiko deuz eta nola da hon girua, eta, bueno, gu behintzat danok batian, nindartxu eta esperantza batekin lan txukun batitea. Bai, hori da ez, azte eskinien sartuta ja lasaitu harrakin, da guain dana matea. Tanda saiatuko zaigu, baina, bueno, gu fuerte hasiko gea, eta no arte uste den, da alik eta denboa honen aitea. Bueno, ikusiko dugu ez, egia esan gure estropa egitea gatoz, gure honen amatea, eta gero ikusiko, estropa botota gero, nun gaten, da nola atatzen gan. Pues hacer lo mejor posible, ¿no? Intentar salir, que nos salga una regata como la del miércoles, que al final fue para nosotros la mejor regata que hicimos, y intentar quedar lo más arriba posible, sin miedo a ningún rival, y los chicos están con confianza y vamos a hacer buena regata. Bai, bueno, espadago aldaketa handirik egia da, lehenengo jardunaldian ez dagoela larregi irekitzeko aukera hori, baina bai, akatsak eginda edo sentsazio eskasekin, bai, iaz bezala aurreko txanda erori ginela, gure asmoa aurten sendo hasi eta horrezko txanda horretan bandera lehiatzea da. Hombre, nik uste urte guzti behiroten gazen data bat dela ez, gaurku. Baina, bueno, etorri beste estropada morun. Helburu irabazti gora, betiko modun, da, bueno, ez gazoratu birrez, kontxako estropa direla, baina azkanein beste estropada guztitzen jo bena etxea junga gaur. Bueno, protagonisten hitzak zer esango dugu Bermeotarrek erakustaldia eman dute uda osoan zehar, bai txapelketetan, baita ere Euskolabele Ligan, 10. aldiz irabazia dute jadanik, matematikoki, eta favorito nagusi bezala haiek irtengo dira. Goazen estropada eremuari buruz, beste datu sorta bat zuei eskaintzera beti bezala Euskalmet eta Astiko teknikarien laguntzarekin. Bueno, balen ikusi duguna, Mikel, urak ora dator, orain ikusiko dugu, Donostiako badia nola betetzen den, hor begira Igeldo eta Uhartearen artetik, nola datorren ur pila bat, ur horrek atera egin behar du, eta eremuan nola baitere bat egiten du itxasotik, Jesus, Santa Clara eta Orgul artean sartu nahi duen zera horrekin, baina orain urak indarra hartu du, haizea igotzarekin batera. Eta hemen, begira, hortxe, bataz beste 0,6 metroko olatuak espero ditugu, kanpoko balizetan horixe, oso antzeko altuera hartuko dutenak, horrela, hortxe, datua, eta oso ipagarria iruditzen zait, beti bezala hor bantxaparean, hor badakigu, hor metro batera ere arrotu daitezkela aldiarekin. Beraz, giro gozoa bai, baina olatuak hartzeko modukoak. Bakarren bat, 5. kaldera joango alda, olatuak gehiago arrotzen dirilako. Ez zait iruditzen, ura gora datorrelako. Orain aizean oski, mendebal, iparre mendebal, honek berriro esango dut, 3. eta batez ere 4. kalea hobea egiten du, eta lehenbizikoan nire ustez kaskarrago. Eta honegatik guztiagatik, estropadaren zailtasuna bikoa. Batetik, 10. eskala. Zailtasun berezirik gabeko estropada, zalantzarik gabe. Kaleetan eragina, haize motonek, ateratzeko 4. ona, lehenbizikoa kaskarra. Babesik ez duelako, Santa Clararen babesik ez duelako. Eta gero, behin puntak libratuta, haizeari dagokionez, guztientzat baldintza berak. Hau brankaz, poparean berriz, etortzeko, nolabait ere 4. kaleak izango du, baborrera etorri nahiko du, zergatikan haizeak ara tirako diolako. Eta lehenbizikoak ez. Zergatik, hortxe baduelako, kondena, preso hartuta. Lehenbiziko kalea beraz, joateko bezala etortzeko, niritzeit bat ere gustatzen. Zaleak, hau Tolosaldeakoa ditugu, lehiala dira. Bai, osoan, bai. Eta ez dira kejatuko. Euskarre eta bere arraunlaria. Koloretsu, hor urdina ikusten da orain, lehen esan dizuegu, paseo berrian eta horia dela nagusi gaur. Eta, bueno, arraun lagunakeko saleak ere iadanik txakoli motila irikita ospatzen ibiliko dira, gaurko garaipen ederra, ez da, Ibon?
Bai, bueno, ez da komeni ospatzea, Mikel, bandera astindu horretik eta... Gaurko garaipena, bederatzi segundoko errenta hori. Bideratua, bai. Ez, hemen haizu. Haize ufada indartxu batzuk egin askar asko joaten dira kareletik segundo horiek. Tosta bat puskatzea nahikoa? Nahikoa. Tosta bat puskatzea nahikoa. Madarikazio bat eta kirolariak badaki hori ere gertatzen dela tarteka eta ezin da ezer ospatu estropadak osotasunean jokatu aurretik. Eta lankideok aizea ipatu duzue, badia barruan ere esan genezake aizea, bueno, ez da oso bizia, baina dagoeneko indar puntu bat badu, nesken txandetan izan ez dugun indar puntua. Bai, ni datua emango dut hemen pantailan ikusten duguna, 3-4 kilometro orduko izan dugu emakumen garai hortan, eta orain 7-8 kilometro markatzen ari da anemometroa. Bat dator ikusten dugunarekin, eta hori bezain garrantzitsua, haizea mugitzearekin batera, azpikoak ere indarra hartzen dute. Bueno, hemen Kaikuren eskifaia Jon Elortegi prestatzaile Iker Jimeno patroilanetan, eta buruzari naiz, baina uste du zailkatze eguneko berbera direla. Maiz eta oliban ikusten ditugu, hortxe, horrean atzekaldean, eta niri ere, Mikel, hori xeruik, repeto, hirugarrenetik, Arostegi babor espaldan eta bieira aurrekalari. Bigarren kaletik Cabo da Cruz arituko da, eta Cabo da Cruzen nobedaderen bat bada. Alde batetik patroiarekin da txandaka ibiltzen da, baina erabaki du Martin Leboran berriro lanean jartzea. Arkos sartu da. Bostetik, San Pedro espaldatik ikusten dugu, Mikel, gainerakoan aparteko. Ara, bandera nola atera dion, urdina, Kabori, epaliak, iturratek. Hala da, Kabori bandera urdina atera dio, badakizue urrengo bandera urdinarekin segunduko isunak izango direla, baina horrekin beste modu bateko isuna daude, eta nabarmentzeko bai, dagoeneko 3 traineru prest daudela, baina Kaikukoa orain dator helmugara, ez dakit presa handiegirik ez dute Elortegiren gizonek gaurkoan arraun egiteko, baina ikusi dezakezue, orain ari direla helmuga honetara hurbiltzen. Ara, Mikel, begira, Manes aldei boskarrenera, etxe beste irugarrenera, gainerako bagorrak, bai. Movimentua, eta konfirmatzen du Olaskoaga hanketik, eta hemen Azurmendi. Ara, Azurmendi, Legazkoa eraman du boskarrenera, eta etxaniz irugarrenera, Donostiarako ere, Mikel Orbañana osortxe, bila jarraitzen du. Bueno, ontzia ez da bilberan nahi bezain askar eta bilatze hori normala da. Hemen Dani Perezen mutilak patroilanetan, Borja Gomez Kantabriarra, eta hemen ez dago ustekabekorik, Eladio Sánchez espaldatik, hori da, baina pentsazitekeen, apustu hau egin duzuela, eta hemen Rodiko Ibanez espaldatik. Ibanez mantentzen dute, joan zen urtetikan ere, titular postua irabazia zuen. Pejon de Jola, mutil gazteari, arrobiko gaztea eta fitxaketak eta bar, kuporik gabeko eskifaia hontan, 14 honetan, barrura. Ikusi egin behar da, nolako gogoa, saletasuna, entrenamentutan, eta entrenamentua denbora duenean zatitu, gimnasioko lanak eta gero freskoago joateko entrenamentua, eta hori dena ez da kasualitate bat. Hori da, bizi egiten duela, bizi egiten duela. Naia, ilusioa, grina. Arraunlari sentitzen dela. Bueno, Kaiku ere hortxe kokatu da, lehen kalean. Ikusi beharko dugu, Zirbenak nolako planteamentua egiten duen gaurko lehian, Hondarribiak ze aurpegi erakusten digun gaurko honetan, Hondarribi lehiakorra edota, Hondarribi asmatu ezinik ibili den hori beste egun batzutan, ez? Ligan 3 estropada oso on egin ditu. Etxekoa, Zarauzko lehenbizikoa eta Zierbenakoa, Gipuzko txapelketa ere bai. Niretzat txanda honengakoa, ea bueltarako Zierbenak Hondarribiari kalea irabazten dio. Eta estropada honen artean hori jokoa ere jarriko dugu, berdentzat. Bai. Bandera antxe eraman zuten. Beste txandatik. Bai, eguraldiak eta eragina handi izan zuten, baina izu, egin behar da, egin beharreko lana. Bandera txuririk oraindik ez dute altxatu epaileek, baina lau ontziak inolako arazorik gabe kokatu dira. Orain bai, bandera txuria goian. Sortziko aizia, Semaforoa gorri. Bai, berdea. Ona. Bai, garbia. Bai. Mikel. Hasi da, 129. edizioa. Hor da palmaresean hori jo, 32 garaipenekin. San Pedro 15,
Donostiak 14 eta Hondarribiak ere 14. San Juanek batuta 10, Sestaok 8 eta Bermeok 7. Getariaren ere aipatuko dugu, hemen dira eta 5 garaipen. Hoi dira podiumeko erregeak. Zierbenak segundotxo bat aurkariei. Jimen oso baborrera ikusten dut, arraun aterata. Ateratzeko laugarrena gustatzen zait, Hemen, badian behintzat. Gero urre gutxirekin bantxa parean eta behar bada helduko dio ondoak pixkat. 2 segundo, Minutu osatzeko bi. Ez naiz bat ere harrituko, ez da bat ere gainera, Zierbenak kanpoko balizan, gaur zerarik demorarik onena egiten bat. Kale hona eta baldintzak ere bai, iruditzen zait. Pentsatzen ari zara korrontea gero indarra. Joateko printzipioz iruditzen zait, baldintza hobeak izango ditula lehenbiziko txanda honek, bigarrengo. Kontutan hartuta, zemotatako taldea dan. Bai, potentzia handikoa. Hemen Hondarribiarra. Bueno, biste honak, guera pasaz, begira, guera pasaz, Hondarribia. Bat. Bi berdeak parean ditugu oraingoz, Kaiku eta Hondarribia, orain Kaiku 3. Kabo ere bai, Kabo 4 segunduko galerarekin, asko galtzen. Baina erne, hemen 2778 metro egin behar dira balizaren bila, Asko aldatzen da, hemengo estropada. Bi luze ziaboga bakarrarekin, oso ezberdina da. Naiz eta gaurko egunez ez dugun itxasorik gaiztoena, ez da gutxiagorik. Irtera honak Kaiku, begira hor, Zierbena eta Hondarribia nahiko elkarren gainean badoaz, Hor epailea tartean sartu alda, bai, epailea badoa, Handoa, bai, Zaudiak ikusten dugu hor. Ean onda biltzan. Patroiak makurtuta laurak, horra bestea, seinalea, ezin garbiagoa. Zierbenak ontzi bateko errenta badu, eta Kabo asko galtzen, bi traineruko galera. Hor ez dago arazorik eta kalterik ere ez, eta gainera bakoitza bere kaletik. Bere kaletik, ertzera etorrita, baina abante, zuze. Harritzen nau, pixka bat Zierbenak nola bilatu duen bere kalearen estriborreko aldea. Hor kanpoan, puntetatik kanpoan, laugarrenak ondo gutxiago du eta heltzen dio pixka bat, Lau segundo ez dira txarrak. Eta Kaiku Kaboren aurretik. Gogoratu, zailkapenean nola ibili zaizkigun, azkenean bukatu dute 9. eta 10. Baina elkarren parean estropada askotan. Borja Gómez hor. Equipo, nos entra viento en proa. 1, 2, a dura espalda. Ahora. Aizea brankaldetik dio. Bai. Orain Kaiku 6-7 segundoko galera, Kabo 9. Ba, iruditzen zait dagoeneko Zierbenak Hondarribiari kalea irabazi dela. Bai, begira, hau, Kaiku hasieratik ikusi dugu oso estriborraren bila. Eta hau ez da kasualitate, hau Jimenok badaki. Atzo ere euri asko egin du, hor urumeatik itxasora hau badaki txapazek eta Kaiku. Zerbaiten bila da bilo. ¡Atrás, equipo! Jimeno, entzuten duzuen. ¡Ay, queda mucha regata, ¡Siga acabando! Kudeatu egin behar da alegina ere. Estropada luzea da, dio, asko falta da. ¡Sigue largo! Bueno, azken, azezango, minutu terdi honetan, Zierbenak ez dio errenta haunditu zabaldu Hondarribiari, Segundu bat, segundotxo bat. Esan behar banu, niri gaur, kalerik aukeran jarrita 3. bestela 4. hartuko nuke. Baina, gunerik txarrenan niretzat 4. hau du. Ondo gutxiago, eta hor, ia urtero ikusten dugu, atera ezin bat. Inork ez baldin badaki. Ondo gutxiago baldin badago, traineruari gehiago kostatzen zaio joatea. 5 segundo orain. 3. hori da, Zierbena 3. Gauza oso logikoa, Han 5. minutua, bulla hori ikusi dugu, horre emakumeen balitza agertzen dituzte. Horra ize gutxi da bil, Begira, lauko aizeak eta Urazala Mikel, ispiluaren tankera du. Bai. Horra izartu da ekarri aldia, horra begira. Bantxa azpian, nola, estriborra bilatu du, ondo gutxiago dagoelako. Oso aztertua ekartzen dute hemen prestatzaile guztiek estropada.
Iruditzen zait, azkenek urteetan, gauzak erraztu ere egin dizkiogula. Bai. Hauek begira egoten dira. Segundo. Hori amunarriz dugu, Hondarribiaren patroia. Orain kanpoan ikusi nahi dut, Zierbenak zer egiten duen. Zurekin ados nago, Badirudi orain, Zierbena eta Hondarribiaren arteko hori egonkortu egin dela. ¡Sigan esto! ¡Va encima! ¡Holiday! ¡Síganle metiendo pruebas! Lau segundo, 11 bat, tartea, orain bost. ¡Tremenda! Hogeita mazazpi palaterdi Zierbenak. ¡Madura! ¡Ahí va a andar! Segitzeko alegia, segitzeko. Bere Istriborreko hankekoari animoa patroia Borja Gomezek. Hondar, aurten taldera torri berria. Alderantziz, aurreko hankekoa Palazuelos Kantabriarra, ibilbide oso lutzekoa. 6 segundo lehenengo aldiz. Orain lehen aipatu dugu, Mikel Laugarren kalean hor heldu egiten duela pixkat, orain libratuko da, orain libratu daiteke, hobeto esan da. Eta Kaiku 5 segunduko errentarekin, Kabori sartu dio errentatxoa eta eusten. ¡Sigue esa bola al suelo! ¡Sigue al suelo! ¡Eso es! ¡Sigue al suelo! ¡Oh! Momento bueno, remando perfecto. ¡Vamos! Hogeita hamasei palaterdi. Debutari gaur, Hondarribiak Hondarribiak untxan Olaskoaga. Bidea egiten ari da, mutila. Egokia. 800 a boya. ¡Ey! ¡Acordaros, vale! Bitraineru, 6 segundu eder, Zierbenak Hondarribiari. Este itzerdirik entzuten hor. Ez. Ze konzentrazio, Txanda gustatzen zait eta baldintzak batea izeri gabe ari da. Oso gutxi orain. Batea izeri gabe ari da. 2 kilometro anemometroa markatzen ditu. Eta oso dau, Gure anemometroa 0 kaletik doan katamaranean dago, Ez pentsa urruti dagoen, urbil. Ara bestea, Mikel. Lau ontziak begira Estriborrera, Zierbena, Hondarribiak, Kabo eta Kaiku. Hor bada zerbait. Horiek ez dira kasualitateak. Lautik lau. Horrelako lau patroi, Estriborrera, zerbait bada. Poliki hasiko dira orain, zuzentzen eta Borja Gomez hasia da. Kalera hurbiltzen, bai, pixka eta horrera egin beharra du. Bueno, 6 segundoko errentarekin ibili da Hondarribiaren aurretik, orain berdeek bat errekuperatu dute, berriro 6, hor dago burruka, eta Kaikuk. Kabori lehen bosteko tartea izan du, orain 6 zazpi ere bai une batez. Ritmoa, ez igotzeko ritmorik. Hogeita hamazazpi palaterdi, begira, Baborreko arraun hilara. Guera ongi pasaz, metro babadao. Nola esaten din, sortzien, laren. Ongi neurtua dakarte, hauek esfortzua eta neurri. Esfortzua ondo kudeatu behar da, oso luzea da. Hemen egin beharreko lana balizara heldu aurretik. 2.678 metro. Psikologikoki desgaste izugarria ekartzen du horre. Eta neurria bere izanagatik joanerakoan eta etortzerakoan, atzean geratu eskero eta bar, normala da negea pilatzen denean, bukaeran 10 minutu, 9-8 minutu falta direla, hor segunduak historikoak ikusi dugu nola hainbat traineru amildu izan diren poparean, barruan eskoluzean. 7 segundo, lehenengo aldiz Zierbenak Hondarribiari. Bueno, balizak hor ikusi ditugu. Ea ba. Oso ongi bukatzen. Irar Montes ere. Montes anaia. Ismael Ababorretik eta Fran Istriborretik. Egira, koazta hori, gozo. Bate zuritasunik gabe. Oso ongi. Abisua, Raúl García aurrekalariari. Que no pare, Babor, ez geratzeko ontzirik. Sortzi orentxe. Balekoa. Geratzen ez pasaie, ona. Ederatzi eta berrogeita mazazpi. Azkarra. Estuagotik Hondarribia. Neko gainea Baborreko arraunak hortxe. Azkarragoa Zierbenako, 10-0 lau Hondarribia. Kaikuk 10 eta 10. Garbiz 10. Hemen dator Cabo da Cruz.
Oiroko gorrientzat, 10 eta 17. Beste estropada bat azten da bain, Zierbenak 7 segundo Hondarribiari, Kaikuri 14-15, 22 Cabo da Cruzi. Orain funtsesko zerbait. Kalea irabazi dio dagoeneko Zierbenak Hondarribiari. Badu aukera nahi izan ezkero, 3. etortzen. Eta iruditzen zait bilatuko duela. Bederatzi segundora diferentzia, Maniobra egin duten ezkerostik, 2-3 segundo Zierbenak Hondarribiari. Orain une gogorra Hondarribiarentzat, hortxe. Dagoeneko estropada buruarekin Miguel lepoa giratu egin behar, ikusteko 9 minutu luze falta, ea nola kudeatzen duten. Biziarra unean, Hogeita 19 palada. Erritmo altua da, Begira, nola enfilatu da dakarren. Erdira nola dakarren. Horti sartuko da, larri bili. Aitu zore esan duen. Maria gora dator, eta haizu, hauek oso aztertua ekarri dute hemengo ikasgaia. 10 segundo, 11, diferentzia gora doa. Oso berea du, Txistu jotze hori Borja Gomez kantauriarrak. Behar bada, beste bakarren baten edo beste zenbaitun itzaletan, ibilbidea egin du, baina hau, patroi honen edo punta-puntakoen zerrendan zertzen. Bai. Oso saiatua, ibilbide hasiera osoa, herrian egin zuen Pedreñan. Bueno, 9 segundo, Hondarribiak golaturen bat hartu, eta hor dabil eusten, Kaikuk bestalde, Cabo da Cruzi, 8-9 segundo. Anjimeno Ez dira txarrak. Zer egin duen, erdira nabarmen. Ala doaz. 3. Hilaran. Baina, Zierbenak ematezun joera iguala baborrera hartu behartzuela, baina orain eusten ari dira, Olatuak hori eskatuko dio. Arrituta nauka, giroak eta uraren koloreak. Leuna. Berriz 11 segundo, Zierbena nagusi lehen txanda honetan. Oraindik 7 minutu luze falta. Eta emanaldi hasi aurretik esan dugu, haizea, oldarraldi txiki bat izan duela, baina esan beharra dago berriro haizerik ez dugula hemen helmugan bertan, eta badirudi berriro lasaitze aldera egin duela. 29 palatik, jetxere egin gabe. Motorra behar da, Bai, gaia behar da. Eta badakigu faktore hori 20 minutuan da garrantzitsua, baina orain. Dagoeneko hor, azido laktikoa pilatzen, geratu egin nahi, hor fisiko kontua da hor. Baina ikusten da, oraindik ere arrauna pase egiten dutela. Tzakeri gabeko arraunketa. 10 segundo. Hondarribiak 2 minutu oso egin ditu. Kosta egintzaio, balizatik atera ostean, baina hortxe dabil. Egon kortuta dago hor diferentzia eta berdeak ere lanean ari dira zintzo. Eta Kaiku ere ondo ari da, Kaiku eta Kaboren arteko beste estropada horretan, haizu, 9 segundo badira, zestakoen alde. Olatu luzea eta beste detalia, 2 patroiei entzun diet baborrei eskatzen. Mendebaldetik eta teorikoki estriborrei, baborrei eskatzen. Irutzen zait, orain egingo duela pixka bat 3. Borjak. Una hora de remar. Esa es buena. 37 palaterdin Hondarribia. 2. luze oso txukuna ari da egiten. Bai. Momentuz. Lehenengo luzean, ia 7 segundo galdu ditu, Ziabogan. Orain, 10 da, otor 10 Guadalupekoa. Presarik ez da hor, Arranketa kontrolatuz, nepean hartuz. Remata, Estigor! Remata! 11 segundo. Zierbena lanea, segi eta segi. Argi Borjaren indar klase horiek. Busca avance. 1, 2, atentaos. Ahora Eladio, ahora. Borrolatuak badira. Bai. Beste segundo bat. Debate Mikel un logro. Esta sola. Teknikoki txukun.
arraunean goitik ikuspegi honekin, ikusten da oso landutako arraunketa. Zenek antzeman orain txikusiko bagenuk, traineru bat bakarrik, Hondarribia referentziarik gabe, nork esan atzetik edo aurretik doan. Nien hitzak gauzartuko. Diferentzia gora doa, Amairu segundo eder Zierbenak Hondarribiari. Eta Zierbenak oraindikan eusten dio hor, bai. Laizter iruditzen zait, lehen joan da, espresakatuta ginez, zaldiak orain askatuko ditu, Borjak. Zaldiak askatuta aldatik orain aterako du. Bat hor ontzi erdikoei. Efren Sánchez, Taku, Montes Anaia. Gerriko hiek, Hiek. Orain lehertu arte, saiatu behar dira. Segundu hauek handitzen, 14, Esango nuke, azkenengo 300 metro hauetan, tak. Horen bai, takatekoa bai. Kaikuren lana ere ari zait gustatzen ba. Asko, tokitan utzi du, Cabo da Cruz. Gaurko Cabo ez da beste egunean ikusi genuena, zailkatze zaioa. Argi askatu ditu, askatu ditu, 51 palan eta oraindik 3 minutu luze falta. 860 metro. Bueno. Bai, askartxo, Anolatu Hondarribiak. Anolatu Hondarribiak. Diferentzia 15 segundotan da. Harrapatu diogu. Kaikuri. Bostera Hondarribia, Jimeno. Gaur aipatu behar da, beni lojo falta dela, Cabo da Cruz. Kampoan utzi du entrenatzaileak. Ritmo, Bat, begira Taku, begiak itxita. Begira Palazuelos bera ere. 42 paladan damakite Mikel minutu bat, bai. Eustea, ez da txantxa, Lertu arte. Arriskua askartxo jotzeak du gero arraunketa mostea, Horein Hondarribiak 2 segundo jandizkio. Bueno, baian hasiko da orain azken alegin hori, Bai. Noizko bukatu, Ematen du bai, minutu bat. Cabo erori da. Lekutan txioak oraindik. Kaiku oso txukun ari da, 25 segunduko atzerapenarekin. Kaiku lehen kaletik joan da, erabaki du mugimentua egitea, eta hori ere erdikaldera joan da, eta hemen Zirt edo Zart. Ez mosteko. Hemen Galipoak. Argi denbora, Mikel, Gare 1 metro eskaz. Denbora ona egingo du. 14 segundo. Ama Guadalupekoari. Hondarribia ez da amildu. Beste zenbait egunetan bezala. Eta hori, Zierbena, ortengo Zierbena altxu honekin 14 segundo galtzea, tira. Egira zen horabideak, Erdira. Erdikaldera etorri eta hilara. Ez mosteko. Orain esate arresa da. Askartxo. Askatu ote ditu. Hortxe behira, sinpasa. Giar hori edagone bera bat. Kateatuta nola da zen. Sufritu egin behar da, hortzak iztututa ekin, segi. Zierbenaren zat, lehenengo txanda hau. Erlojupeko lanean ditugu Dani Perezen arraunlaria. 9 minutu oraintxe, zenbat gehiago beharko ditu. Denbora polita lortuko dute. 9:08 bera. Hor, non bai, buelta hortan. Baietz esango nuke, Hor da, Zierbena. Argi. Bai Zierbena, 19 eta 19. Denbora bikaina, denbora oso ona. 19 eta 19 Zierbenaren denbora. Hor dator orain Ama Guadalupekoa. Ez dakit urteko estroparik onentxuna esate duen. Hondarribia. Ama Guadalupekoak ere. 19 eta 22. Handa Kaiku. Estropada eremua zeharkatu. Bizkaitarra, bai! Kaikurentzat 19 eta 56. Denbora harrigarri ona, Kaiku berak 19 eta 56. Eta orain Cabo da Cruz. Hor da, Boiro kontzia, bai! Galiziarren ordezkaritzarentzat, 20-0-2. Erreferentzia
19 berrogei markatu duen Zierbenak jarri du, iragarkietara goaz eta gero bigarren txanda lehen kaletik Orio, bigarrenetik Getaria, hirugarrenetik Donostiarra eta laugarrenetik Bermeo Urdaibai. Ikusentzuleo, kagurrik beroena Donostian gara, lehen jardunaldian traineruak lanean Kontxako burruka erraldoi honetan, 129. bandera jokoan, Zierbenak denborarik onena lehen txandan 19 eta 58. Hondarribia bigarren 13, Kaiku 26 eta Cabo da Cruz 42. Aurrera Eritz Hernández. Gurekin baitago Galipoen patroia Borja Gómez. Borja, felicidades, zorionak. Muchas gracias. Me imagino que estarás contento porque habéis realizado una regata fantástica de principio a fin. Sí, la verdad es que se nos ha puesto todo de cara, ¿no? Sabemos contra quién estábamos compitiendo, ¿no? Un equipo que, pues no, entre todos ellos suman muchas conchas. Seguramente que en nuestro bote no tenemos ninguna, ¿no? Hemos remado con humildad, sabíamos a quién nos enfrentábamos. Entonces, de irnos dando referencias desde el principio buenas, nos ha hecho reconfortar lo que estábamos trabajando, ¿no? Y hemos llegado a puntas bien delante ya. En Ciaboga ha sido girar y empezar a coger olitas. No te lanzaba mucho, pero nos ha dado esa vida de ponernos todavía un poquito más delante y para adentro, bueno, hemos intentado mantener esa diferencia, aumentar. Siempre hay cachos que se te atragantan, ¿no? Llegando un poquito a puntas nos ha costado volver a cogerlo, pero bueno, disfrutando, y la verdad es que nos ha salido una regata bastante completa. ¿Cómo es eso de pedirles más a tus hombres sabiendo, bueno, que no hay referencias, que no tienes, por ejemplo, a un Urdaibai al lado? ¿Cómo se pide más? ¿Cómo se exige más? A ver, sabíamos que teníamos, si se nos ponía de cara o estuviésemos donde estuviésemos, hoy, habiendo otra jornada más, tienes que hacer una contrarreloj, como hicimos el jueves, el miércoles. Entonces, eran buenas las referencias y sabíamos que teníamos que seguir a más. Contra más tengas, pues mejor de cara al domingo que viene, ¿no? Ahora reman otros 2 o 3 gallos buenos. Bueno, vamos a intentar de primeras meternos en tanda de honor, a ver si no estamos lejos. Ojalá que podamos estar delante, ¿no? Si, ¿por qué no pedir que suba un poco el viento? Así que nosotros hemos hecho lo nuestro y ahora que reme la tanda de honor. Muy bien, Borja, pues felicidades y ahora esperar a ver qué sucede en esta segunda tanda. Vale, muchas gracias. Borja Gómezen adierazpenak, garbi esan digu pentsatzen zuena. Oso garbi. Bai. Eta informazio eman, bueno, lantzatzen duela, badirela, puzka txarrak ere badirela, hori eta Mikel oso aintzat hartzekoa da. Referentzi bat, Kaikuk 19 minutu eta 56. Atera kontuak hortik, ze baldintzak izan dituzten. Bueno, guazen, bigarren txanda kontziak aurkeztera, hemen Orio, Lizarraldeanketik, bai, eta Joritz kanpoan utzi duena, beraz, Olaizola sabe aurrekalari, eta horre estriborrean ikusten duguna da, Tapia 3. tostan, eta Saianz 4. eraman duela, Zinkunegi aurrean berriz. Tapiaren aldeko apustu hori egin du, Bai, eta bide batez, horian gozategi, min hartuta dagoela. Hemen Getaria. Jon Larrañagaren taldea, orantxe gailurrean, Morales gainezka. Egia espaldan Aritz Miralez, atzeko laukotea espero genuena, Igor Gomez ere bai, Etxabe aurrekalari, ez ustekorik ez, eta estriborrean, delao zirugarrenetik, Gurrutxarri, hanketik eta Matxin etxaniz, estribor espaldarera. Aristi Muño, hor ontzi erdian, eta Gorostiaga, eraman du 5. tostara. Hemen Torreko abigarrena, Makasaga prestatzaile, eta beira, patroilanetan. Azkenean Igor Frantzesen aldeko, apustu. Bermejor egin eta ebili da. Hortxe, dantzan edo proban edo dena delakotan, eta estriborra. Dagoeneko Donostiarrako zalek buruz dakitena edo jakin beharko luketena. Azkeneko prestaketa beira, azkeneko ura bota, oinalak ere bai. Eta hemen,
Urdai bai. Uste dut, espero genuena, Mikel. Bueno, Diego Pérez Anketik, Portugues bigarrena. Frogak egiten, baina, bai. Alberto Vidal, boskarrenean. Hori garbi neukan nik hori. Bueno, Goikotxenean nik espaldatik joango zela, eta estriborra, espero, Calleja Iglesias Medina Kolunga zubiri, eta Berzaitzasko. Ez usteko gutxi. Potentzi izugarria dago, esperientzia ere bai, eta oso goi mailako ontzia da Iker Zabalak prestatutakoa. Bueno, bestetik, orain, ontziak deitu dituzte eta sartzera doaz. Zenbaki begirari nintzen eta Zierbenak lortu duen garaipena garbia izan da eta bi luzeetan modu progresiboan. Lehenengoan Hondarribiari ia 7 segundu atera dizkio, bigarrengoan ere bai, 6 erdi. Kaikuri 12 eta bigarrengoan 13. Eta azkenean guztira 26. Kabori 20, bigarrengoan 22, guztira 42. Lau ontzien arteko zerak, abentaliak mantendu egin dira. Horrek esan nahi du, inorrez dela erori. Hori da. Eta beste datua, Zierbenak etortzeko 35 segundo gutxiago behar izan ditu, lantzagir hori gabe. Bueno, bada gara iazteko bigarren txanda, epaien agindutara kokatzen ari dira, Orioren txopa oraindik ikusten dugu pixkat atzeratuta, baina dida batean izango dira hauek ere egoki kokatuta. Zeten txio. Bandera txuririk ez dute altxatu oraindik. Zazpiko aizia, Den baino geixiago. Ea bandera txuria goian, semaforoak einukari. Ederki daude lerrokatuta. Bai, baina semaforo oraindik hortxe, keinukari, gorri! Bai, berdea! Ona. Hasi da, bigarren txanda. Ea ba. Urdai bai, segundu txoa zartuta Getariari. Eta Orio eta Donostiarra ere hortxe, Momentuz, Getaria segundo bagalduta. Haze kontzentrazioa, orain. Orain dagoeneko, lehertzera, badia barruan lehertzera. Konparaketan, hemen txeda burruka. Zierbena. Erreferentzi bezala hartuta. Ea ora. Hanen momentroak geixiago markatzen. Ez askorik, baina geixiago. Zierbena baino segundu bat bizkorrago doa Bermeo. Baita hori jo ere. Hori zaindu behar dugu. Eta bestea, Mikel, lehen nabarmen ikusi dugu, lehenbiziko txandako lau ontziak, kanpo kaldean eta kanporantz nola estriborrera tira dituen. Getariak segundoko galera. Donostiarra Zierbenaren denboratan. Eta Bermeo eta Orioren hasiera. Ona, lehenbiziko palatik, bai. Azkar ateratzen ari den taldea da. Aranberri. Hauek etzaik iruditzen, ez Gorka Aranberri ez Arkaiz Diaz, bata bestaren bila joango direnik. Bien kaltetan izango litzateke, okerran sartzea. Erne, Bermeo eta Orio, Zierbena baino bi bizkorrago. Eta Donostiarrari txandan bi segundo, Getariari 5. Irtera oso ona Oriotarrena, Bai, azkar dabilen taldea da. Eira, huera. Segundo Donostiarrari. Horrek emango die, keragarezko ospoa noiz eta horren paseo berriaren aurrean. Arindu egin du Arostegik taldea, mugimendu hauekin. Getaria sufritzen, 6 segundoko atzerapena. Barrurako nekazko esan nahi du Orio eta Getarian arteko aritagokionez, kalea irabaziko balio, gero aukera izango luketa, erdira etortzeko. Bueno, konparaketan, Bermeo eta Orio, Zierbena baino bat bizkorrago, Donostiarra 2 segundora. Era ongi pasaz, Orio. Urka luzea izango dau. Bermeo egurrean eta Orio eusten. Getariarren irtera, eskatzeko. 7 segundo galduta.
txanda buruarekin. Eta orain, Mikel, laugarren kaleak esan dut gustatzen zaidala, hor heldu egiten dio, hor helduko dio, Begira Donostiarraren markaketa. Donostiarra nola doan, Bueno, markaketa eta gero badakitean kanpoan ekialderantz jotzen duela korronteak eta... Bueno, txandan, Bermeok hori bat, Donostiarrari bi, Getari atzean da 8 eta orain, Orio Zierbenaren denbora markatzen ari da. Lehenbiziko aldiz Bermeo buruan, segundo bateko aldearekin. Hau lehia oso luzea da, kudeatu egin behar dira hemen erasoaldi horiek eta momentuarekin asmatu egin behar da. Begira, Mikel, bi joera. Bermeo ikusten dut, urte oso baino erritmo sarriagoan, ia 39, eta Donostiarra berriz, 37 pala. 37 pala terdin, Normalean gorago aritzen da. Hemen Bermeotarrak. Erzabalaren eskifaia, begira hori orain, 2 segundora, Zierbena segundu bakarrera, eta Donostiarra 3. Getaria atzean geratu da, une honetan konparaketan Kaikuren atzetik izango litzateke Getaria. Begira Donostiarra nora doan. Bai, Donostiarra laugarren kalera. Laugarren kalera, gertaliteke, ikusi dute, lehenbiziko txandakontziak tira egin dituela, bide galtzea kalkulatuta, deriba kalkulatuta, arkaitz. Horren, metro gehiago ere bai, egin beharko ditu. Bueno, Bermeo buruan, lehen txandako Zierbena izango litzateke bigarren segundu bakar batera, gero Orio bira, Donostiarra 3. Getaria 11. Getaria asko txogalduta. Bai. Hor duzu konparaketa, Zierbena tartean sartuta. Eta orain entzuko duguna, Igor Makazaga da. Donostiarrako entrenatzailea, bere bigarren patroiarekin batera estropada jarraitzen. Minuto 4, Urdaibai primero, nosotros a 3. Vamos a apretar un poco, Venga, ez dut dukago abizkan, Hori da. Taldekide informazioa, mutile informazioa ematen. Beno, 4 segundo galduta, Bermeorekin. Geratzen da, orain eutxi egin behartzen. Bai. Kontuak aldeko zirenean, eutxi bere horretan. Bermeo beste segundo bana. Lehen luzearen erdia gobernatuta dago, Zierbena 2 segundora, lehen txandakoa, konparatuz Bermeorekin. Galipoak 2 segundora, Orio 3, Donostiarra 5. Eta gero Hondarribia legoke, lehen txandako bigarrena 6 segundora, konparaketa. Donostiarraren norabideak nauka harrituta, Oraindikan ere 6. minutuan 4. kaleari heltzen dio. Hori oso estropada ona egiten ari da, eusten ari da, oso. Bere lehen kale horretatik, dotore. Erne orain, Bermeoren momenturik onena, Zierbenari eta hori 3 segundo. Goazen Makazaga jaun entzutera. Ahora vamos. 37. Un poquito de brillo a la remata, Ahora que se empieza a soltar para afuera, un poquito de brillo a la remata. Hay que entrar ahora, Bizitza pixkat, lehen ere iruditu zaigu urte osoan baino, palada erdiren bat, palada bat, bajuago zebilela Donostiarra. Baina, ze neurritan eta nola ari ote diren eta zer jarri ote du hor entrenatzaile jaunak. Ontzia bizkordoa, Ibon. Ontzia bizkordoa. Bai, beste hauena ere, Mikel. Bai. Oraintxe beste segundu bagaldu du. Bermeok orain konparaketan 4 segundo Zierbena eta hori. Eta lehen luzean oraindik metro askotxo egin behar dira, 7 minutuko lana. Zuzendu egin beharko du, Donostiarra 7 segundoko atzerapenarekin, Hondarribia 10 legoke. Beno, haizea ez dabil bat ere, Kilometro orduko, 2 kilometro orduko baino ez. Ea zer dioen Makazagak, Donostiarren prestatzaileak. Aprieta ahora que vamos a volver mejor, Aprieta ahora. Ay, Arkaitz, aprietales hasta la ciagoa que volvemos mejor, Ontsi Irureta Goiena eta Igor Makazaga. Eskatu, gero hobeto etorriko gara, bueno. 37 pala terdi. Erne datoa, hori 4 eta lehen txandako garailari Zierbenari 5. Bermeorentzat oso momentu ederra da. Eta kalea irabazita, bueltatzeko kalea irabazita. Urre gorriaren balioa du horrek. Euskolabe Ligan nagusi, etorri Donostiara eta hemen Kontxako ura hauetan ere oso dotoreari dira Iker Zabalaren gizonak. Orio oso txanda ona egiten ari da, momentuz 5 segundora dira, horiak
eta Zierbenaren kronoa markatzen errepikatzen ari dira. Donostiarra 8. Hauek izango lirateke estropada orain bukatuta Orezko txandan bigarren jardunaldia. 38 paladatik jetxiren gabe Bou Bizkaia. Donostiarra askotxo galtzen ari da Ibon. 8 segundo, txanda irabaztera agian bueltakoan, txaropena hor duen tenatzaileak. Baina begira, ondoan zein daukan, Hori batetik, eta gero bestea, Oriok aurre hartu dio. Kanporanzko luzean, 4 segundorekin, Oriok Getariari kale irabazi dio, Getari asko sufritzen Mikael. Bai. Okertu egin dira gauza Getariarrentzat hasieratik. Getaria orain 7. alitzateke, Kaikuren atzetik eta Kaboren aurretik. Misila bezala dijoa Bou Bizkaia. Bai, Zierbana eta Hori orain 5 segundoko atzerapenarekin. Aurretik Bermea Urdaibai. Eta etortzeko teorikoki baldintza hobeak izan ditzakete. Beste napaino. Xarrena salbatu du txanda honek, aizerik atera gabe eta korrontaren kontra. Eta errenta polita lortu dute. Orio Laura, Zierbena 5, Donostiarra 8. Hortik atzera, 12 Hondarribia, Kaiku 20, Getaria 22, Kabo 27. Beno, orain maniobra. Bai, orain egon kortu eginda, tarte hori ematen du Bermeotarrek eraso zorrotz bat jo dutela, hautsi dute, errenta polita lortu dute, orain maniobraren garaia. Aizerik ez, begira, era batero horita, banderak. Eira nola sartuko den. Zierbenak 9 eta 57 markatu du. Arazorik ez. Bermeok 9 eta 52, 5 gutxiago. Oriok ere ez, Valentziagak. Oriok 9 eta 57, Zierbenaren denbora. Donostiarrak 10-0-0, Hondarribiak baino 4 gutxiago. Eta hemen da Getariaren esperantza. Getariarentzat 10 eta 14. Zenbat nora joan litzateke, 10 eta 14. Getaria. Kaikuren atzetik. Bai. 4 segundu gehiago Kaikuk baino, Kabo baino 3 gutxiago. Erne orain diferentzia gora doa, Bermeok hori 7. Donostiarrari 9 eta tartean Zierbenari 6. Dena aldeko du, Mikel. Dena aldeko du orain Bermeo. Oso errenta ona lortu dute Bermeotarrek. Zer dioen Makazaga jaunak Donostiarren entrenatzaileak. Se vuelve mucho más rápido, Hay que pegarle, Se vuelve mucho más rápido, hay que pegarle, A todas las horas. Eskatu. Txandakideari hori orain 9 segundo, Zierbena 7 legoke, Donostiarra 10. Bueno, haue, Mikel, orain dagoeneko dena alde daukate, 8 segundo hori Donostiarrari 9 une honetan. Hor, gerra handia orain, bigarren posturako ikusiko dugu. Bai, nik uste gainera, Zierbenak, Ziaboga osteko hor izan dira, 500 metro on. Eta geroia, baian sartuta, bueno, ikusi egin beharko da hori, Bermeorekin kontuak hartuta. Bestetik, hori jo, maniobran 5 segundu terdira zen, orain 9. Bermeoren erritmo hori mantentzea ematen du oso zaila dela. Txandako bigarren posturako ditugu lehian Oriotarrak eta Donostiarrak. Segundu bakarra dago bien artean, eta aurretik bigarren postuan Zierbena. Bermeok Zierbenari 6, bitraineru. Begira, norabideak erdira, hauek ere erdira nabarmen. Horrela zorik ez da. Zierbena baino gehiago, Ababorrera Urdaibai. Zierbena baino nabarmenago, 3. kalera. Lentxe Donostiarra hori gain gainean. Begira datoa, Zierbena 5 segundora izango litzateke orain. Honek esan nahi du, bigarren luze honetan, Bermeok Zierbenari ez diola ezer sartu. Ziabogan 5 segundora ziren, orain arte 5, oraintxe 6. Eta aurreneko aldiz Donostiarra horien aurretik jarri da horren. Segundutxo bat aurretik. Eta Orezko txandarako sartzeko, hortxe, Orio eta Hondarribiaren artean 6 segundo. Bitraineru, hori da. Eta 1009 metro falta dira, Bermeo eta Zierbenaren artean 5 segundo.
Donostiarra eta Orio 11-ara. Txanda txikitzen ari. Txanda txikitzen 13. minuturako. 10 segundo Donostiarra eta Oriori. Getariari minutu erdi. Bermeo on asko ikusi ditugu aurten, aurten ez dakit egin behartzen egunean onena ez ote den azaltzen ari. Goi mailako Urdaibai bat azaldu zaigu gaur ere Kontxan. Makazaga jaunaren ganagoaz, Donostiarrako entrenatzailea entzun behar dugu. Bueno, morala emateko mutilei, gainditu dugu hori jo, guazen Zierbenaren bila, Zierbena 5 segundu bizkorrago ibili da aurreko txandan, Bermeo eta Zierbenaren artean orain oreka ikusten dut poparean. Ikusi beharko dena da, bukaera hortan Bermeok, guri iruditu zaigunean behar bada, Zierbena altuan ibilita agian ez delain fresko heldu, ea Bermeotarrekin ze gertatzen den. 7 segundo orain, Bermeok Zierbenari, Donostiarra 10-era, txandako leian, eta Orio 13-ra. Hemen Getariarrak atzetik. Unas patroia Izagirre, erritmoa eskatuz, hau da gure honena, mutilak animatzen, baina txandan urrutik geratu dira, minutu erditik gora galduta. Hogeita 18 pala, begira dagoeneko zen muturjeta zeharpegiera, Calleja eta Diego Pérez, bai. Beira. 1300 metro luze falta dira, baina 9 segundu Zierbenari. Banuen iruipen hau, Zierbenak kanpokaldean baina ja uarte paretik edo. Begira, aurpegiak, Bai, txikia. Begira, mainaz bera. Sufritzen, hortzak iztutu eta errenta gora, baina begira orain Zierbena eta Donostiarraren artean 3 segundu bakarrik daude. Bermeorentzat ikaragarrizko itxura hartu du gaurko lehen jardunaldi honek, Jaun Andreo. Orain, Donostiarrari morala egango dio eta Euskoa ikusteak Orio askatu duela. 6 segundora. Orio handi bat ikusi dugu brankaz, oparean gehiago sufritzen, kalearen eragina ere bai agian bate daki, ez? Bate daki. Bermeok Zierbenari 9, Donostiarra 12, Orio 17, Hondarribia 22. Zein nonki ikusi duen goiti. Nola bukatu arrauketa? Bermeo txandako aurkariak txikitzen ari da. Bi eta erritmoa, Hogeita 1000 metro. Nola eskatzen duen gorkak, Nola ari den hor eskatzen, badakite, hemen astindu latza emateko moduan direla. 10 segundo lehenengo aldiz, lehen txandako garaileari Zierbenari. Uberan jarri zaino Donostiarra. Donostiarrak hori orain 6 segundo, Oriok hala ere mantendu ingo luke, bigarren jardunaldian horrezko txandan aritzeko txartel hori, Hondarribia baino 6 bizkorrago dira Oriotarrak. Zierbena 10-era, Bermeok Zierbenari 10 segundo, oso langa esanguratsua da hori, Ibon. 11 orain, Bermeo egurra ematen ari da Jaun Andreo. Asko ikusi ditugu, jondaneko urte luzetan, aurtengo hau ere sartu. Bai. Gira, horre karri orain dipukaraino, Ziabogan 5 segundo atera dizkio Bermeok Zierbenari. Eta orain 12 dira, beraz, falta dena kontuan hartu, 7 metro gehiago, eta ala eta guztiz ere, bigarren luzean, 6-7 segundo atera dizkio Bou Bizkaiak Galipoen traineruari. Ea ritmoa, Donostiarra hurbil da, Zierbenaren denboretatik hurbil da, 2-3 segundora. Irratu ditu zaldiak, Erne, Oriok ere estutu beharra du, Hondarribia 4 segundora legoke, bai. Horrezko txandako postu badago dantzan. Angorka. Listo, Diego! Zuga! Listo, Diego. Bai, orain. Diego Perezi. Ea zer gertatzen den orain. Hau da, diferentzia, 12 segundo. Bermeok Zierbenari 13 ere bai. Hemen ari gara ikusten. Argi krona, begira. Hemen ari gara ikusten. Nola bukatzen duten. Bular zurrean hor. Zierbenari bukaeran emeretzi egin du, Kentzen badizkiogo 12 segundo begira ze denboratan. Ari gara, emeretzi 0-5, 6-6an buka dezake, Oso ongi ari dira Bermeotarrak.
tiempo, chavales. ¿Listas? Donostiarra 14 segundora Zierbena harrapatu du, Donostiarra konparaketan txanda ezberdinetan ari dira. Txikitzen ari da Bermeo, Bermeo egurtzen ari da aurkaria. Zierbena eta Donostiarra 14 eta 15 segundora, Orio 23ra. Donostiarrak ere gora nabarmen, baina bai, bukerari horrendikan. Buena pasaz, Miguel. Berrogeita bi paladan. Ziztu bizian. 15 barruan ari da horrendikan ere. Egurra, iruditu zaigu Zierbena hor pixka bat justutxoago edo heldu dela amaierara, Bermeotarrek bazuten gorde eta oraindik badago eta estutzen ari dira. 15 segundo Donostiarrari txandan, Zierbena ere aurreko txandan horrela zibili da. Oriok orezko txanda eskura du. Bai, ezin du kale egin eta azken metro hauetan salbatu dezake, bai. Bermeo. Argi kronoa. Bada Bermeo. Bai, 19-0-5. 19-0-5. Haundia benetan Bermeotarrek egindakoa. Begira nola amaitu duten Donostiarra. Antxe orain bukatzen. Zierbenak Donostiarra, bai Donostiarra. Zierbenaren atzetik. Bai, segundu bat, orain Orio dator. Ondarribiak zema zuen, 19-22. Bai Orio. Orezko txandara. 19-30, Orio orezko txandan izango da. Eta Getaria falta zaigu, Getaria dator orain. Bermeok 19-0-5, 14 segundu Zierbenari lehen txandako garailari, Donostiarrari 15, Oriori 25, Hondarribiari 27, bai Getaria, 56 segundora, 19 eta 52, 7. Getaria Kaikuren atzetik eta Kaboren aurretik. 19-0-5, 57 behin-behineko denbora Bermeotarrentzat. Jipoitu egin ditu Ibon aurkariak. Bai Zierbena lehen txandan garaile izan dena, baita Donostiarra atzetik sartu dena bigarren txanda honetan. Egurra! Egia esango dizut, Bermeo handi bat espero nuen, halako diferentziarik gaur ez. Harrigarria. Lehen esan dakoa, Bermeo handi bat askotan ikusi dugu, azkeneko hamarkada honetan, gaur hortxe, multzo horretan sartu berrekoa, eta argi, askotan ari gara kronoak, ara, 20 minututik bera gaur, Zazpitrainero, 19-0-5 garaileak. Asko ibili dira. Arraunketa ikusi du. Asko ibili dira. Ikaragarri. Eta Bermeotarren erakustaldia ikaragarria da. Begira ze posa duen Gorka Aranberrik bere mutilak, hortxe banaka, zoriontzen eta animatzen. Erakustaldi latza eman dute gaurko honetan Bermeotarrek. Hemen zailkapena, 19-0-5 eta 58 Bermeo Urdaibairentzat. Euskola B Liga irabazi eta orain kontxa guztiz bideratuta utzi dute gaurko lehen jardunaldian. Zierbena bigarren 19 eta 14 segundora. Hirugarren Donostiarra 15-era. Laugarren Orio 25-era. Lau haueko orezko txandan izango dira gaur 8. Hondarribia 5garren, 27 segundo gehiago erabili ditu, gero Kaiku 40, Getaria 46 eta Kabo 57 segundora. Aurrera Aritz Hernández. Aurrera orain, lagundu ere egin behar diogulaku Gorkari ontziratzen, Gorka, zorionak. Ez dakit nire impresio izan daiteke, ligan Zarautzen arantzatxo bat, Getarian ere arantzatxo bat, gaur arantza guztiak atera dituzue, estropada txikitu egin duzue. Ba, intentzioa hori zan, hortako ginean prepatuta eta mutila hauek hortako gordetzen aizian. Ez dakit, gordetzen dan, bakite zer datorren egun hauek, egun espezialak dira eta dan askatzeizue. Eta hemen esperientzia badauta eta egunan zaizian, egun etorritekoan asmatu inberdu, ez da erreze izaten, baina, bai, astrolana galineatu dira eta nik uste kriston estropain dula. Temporada gonena esango nuke. Kanpotik ere ala ikusi dugu, Bermeo hasi eta buka nagusi. Konta iguzu, bukera alderan, bueltan nabarmen egin duzue guztiok ababorrera, ez dakiz zergaitia? Soldatuak alaxe bultzatzezun, ze hona ize pixkare bai handikan etortzezan,
nahiko zuzena zetorren, baina eta gero marea gora zetorren, eta untzilai utzi mertza jo, olagotan aldia da gazunen, da albokuai estorbatzen jozunean, untzilai beha utzi espresatzen da, nik uste bide galtzea hundikin gabe, bidei gazkarrena ibili deula. Gorka, Zierbenan erreferentzia bazen uten, ez dakit zuri patroi bezala horrek laguntzen dizu, berdin du, zerbaitetan, eragiten aldu? Eragiteu, ez du eragite, ez dakit, tanda diferentek dira. Bai, igualdakala esatia, afiantzatzeizu zuiten naizea lanak, ostra, bali joula. Aurreko tandako irabazten nahi balimazea, zeo ondo hoiten naizea. Egoaldeiak ez du asko kanbiatu. Inbali mauna, igual juteko largon goxatu eta da nahi du. Hori esan berra da. Eta ez, afiantzatu teizu iten naizea lanakin, baina gure albuan bagenezkan, nahiko tiburoi bagenezkan, eta gure estropa hoiz esan, tanda irabaztia, gure dana ematia, eta nik uste salidatikan ez deula gerramo ikusi. Tiburoiak edo marrazoak ez dakiz zaldiak badituzu hor barruan, badiatik barrura irla pasa ondoren, gehiago eskatu diozu zure arraunlariei, eta guk aurpegi batzuk ikusi ditugu. Hor, gehiago eskatzeko bazegoen? Ez. Salidatik antana ematen juteia mutilak. Bakite estropa luzia dela eta gramo batzukin etorri berdezula bueltan, bestela kontxa janite zaitu. Bueltako largon jun dana egiteia, baina bueltatu aurrengo irurak etortzeia, bueltan, ondo. Eta bestela janite zaitu. Eskatu indileu, baina nik ustete mutileri dana eskatutakoa guztu indiala eta hoxe esan helburua. Mira, horrekin irazte bale madeu, ondo, eta espali madeu ere bai, irazte unai zorionak eman da, listo. Gorka, okerrezpanago 14 segundu Zierbenari, 15 Donostiarrari, beste asteburu, beste igande bat geratzen da, baina ondo bidean bandera erabakita egon daiteke. Pauso handi bat eman da bai behintzat. Pausua indeu, baina hemen rampatikan banderakin ate arte hemen gauza hondik pasadia, nahi aldeko tokatu eskitenak, kontra tokatu eskitenak bai, eta bigarrengo igandian bandera eskutan euki arte, hau ez tebu irabazitzat bukatuko. Eta aste polita da gau horretikan, bentaja da gau, baina iruditzen zaitu untzion eguandikan pulitzeko bazkala gauza batzuk, eta nik uste horren bila jun berdeula, eta guzta hondi zindigo dela hastia. Horka, pulitzeak orain ahaztu, orain disfrutatzea tokatzen da, sekulako estropa egin baituzue, zorionak, eta esan dagoa disfrutatzera. Eskerrik asko horitz. Gorka Aranberri, hau, patroia. Gorka Aranberrik aurtengo kontxe irabazita. Baina honek hausnarketa sakon bat merezi du, eta hori berehala izango duzue gurean, Jon Valentziaga lankidearen eskutik. Jon, nahi duzunean, aurrera!
Arratsaldeon Mikel da arratsaldeon edo eguerdion. Esan marko dugu oraindik ere, eskerrik asko Mikel da berriz ere ongi etorria bai, gure ikusentzule guztiei eta bai badaukagu ia ordubete bat aztertzeko, luze eta zabale aztertzeko, hemen goizean ikusten ari garen guztia, baina protagonistak ere bai, eta lehenik eta behin Eritz Hernandez emango dugu hitza oker ez banaiz bera dagoen ingurunari horretan badaukalako. Eritz Hernandezek protagonista bat, Abalda Eritz, egun hasi ere. Alaxe da egunon Jon eta ongi etorri berriro gure seinalera. Bai, gurekin dugu Inigo Larrinaga Oriotarren patroi irrifartxu eta posik izaten didazu Inigo. Bai, posik, nik uste lan ederran joguela, azkanin horrezko txandan sartua, eta oso posik indako lanaz. Irtera, bikain egin duzu, Brankaz ere oso ondo, konta iguzu, lehen kale hori gaur, amez gaiztoen kalea izan da, ez dakit, nola sentitu zara? Bai, beti izaten da ez da, lehenengoku ez da laguna, egiz esan, gaur bareuan, nik uste korrenta pekampoa igual laguntze bala, eta argi geunkan bebai zozen nahi bakendun, tope urten bigendun dela, orduan helburu izan tope urten, alik eta hobetuen aia kanpoa, eta gero barrure baltzana, ez da, ikusi deia azkarin ekipe kainez izkule, baina nik uste oso estropa da poro bilen dugula. Hori izatean, Joan, bueltan, pixu gehiagorekin bazidurien hori ozetorrela, hobetze aldera zer falta izan zaio bueltan hori? Nik uste falta ez zebez, ez da, biskat azkanin bloki hartzen junga urte guzti, gero eta hobeto datorren horio bat ikuside, nik uste gutzako kiruzala gaur, baina falta hori, azkanengo minutu horrek, biskat gasolina gehiago gitxe. Horezko txanda ipatu didazu, albiste posgarria da hori horezko txanda izatea kontxan zuentzako, banderaren leian 14 segundu sartu izkio Urdaibaik Zierbenari, ez dakit, nola etorriko da hori bigarren asteburu horretara, jakinda, aldeak handiak direla? Bardin, ez da, azkanin baki hau banderako urruti da, Urdaibaik bandera erdi esango duke eskun daukela, baina, gu tope etorrikoa, eta albadau tan dirabazi, tan dirabaziko horreaz gatukoa. Inigo, orain, disfrutatzeko momentua da, datorren astean ikusiko du elkar. Nidek eskerrik asko. Eskerrik asko bai, eskerrik asko Eritz eta esan dugu azterketa eta analizia bai, izango dela hemen gurean, baina protagonistak ere bai, eta kasunetan Xabi Anduezaren gana jo behar dugu. Xabi, aurrera! Bai, hementxe da Zierbenakoa arraunlaria, Zierbenakoa bertakoa Inigo Ibañez. Denborak aztertuta, Urdaibai aukera nurruti xamar, baina hor bigarren denborarik onenarekin hortxe zaudete Inigo. Bai, gure estropada egin dugu, nahiko ondo joan gara kanporantz, gero barrurantz momentu batzutan kostatu zaigu pizkatu, baina pozik egindako estropadekin, gero Urdaibai estropada oso ona egin du, eta ikusiko dugu. Zuek erlojuaren aurkako lan egin behar izan duzue? Bai, hasieratik aurrean ikusi gara, baina gure planarekin jarraitu dugu, lasaitasun zarraun egiten eta zuloa egiten. Datorren asteari begira, 14 segundora, Urdaibai, bandera urruti, segundutxo bat gehiago egindu gaur, Donostiarra ez zuen atzetik gertu, bigarren posturako lehia izango da, edo pentsatzu dena ematera, etorko zatera, baina? Bai, bandera irabaztea pizkatu urruti dago, baina, gerta daiteke ere izugu arrizko olatuak izatea eta posible izatea, baina, gu baterako gara estropadon bat egitera eta gure lanarekin posik egotera. Gero ematen badigu irabazteko, posik eta bigarren izateko ematen badigu, ere posik egongo gara. Eskerrik asko, oso ondo Inigo eta suerte. Eskerrik asko zuri. Saltoka arituko gara, azterketa eta analizia bai izango da, baina protagonistak ere nahi ditugu, eta noski Eritz Hernandez eta Xabi Andueza, hortxe ditugu, arraunarien inguru horretan eta hitza askatu bezain pronto, berriz ere euren gana joko dugu, baina azterketa eta analizirako preste, batetik Ibon Gaztainazki, berriz ere ongitorria, berriz ere Ibon zuri, eta Irati Larrañaga arraunarioia, lehenago agurtu gara emanaldiaren hasiera, baina ongitorria zuri ere, bai. Guardion mikote. Lehenengo galdera, benetan zuzena eta zorrotza da, Ibon, Kontxako aurtengo Donostiako bandera, bi ekitaldietan, emakumezkoetan eta gizonezkoetan. Erabakita, bai ala ez? Ez da gutxiago horik ere. Hemen 155 edizio eta jokatu egin behar da. Kontxaz balitz. Eta lehen ere ezagutu ditugu, ospakizunak irabazi aurretik eta triste asko. Hemen etorri eta irabazi egin behar da, bukatu egin behar da. Horren, bi favorito garbiek urteko bertsiorik onena erakutsi dute, eta bandera ez, baina banderaren kirtena iruditzen zait.
baietz, eskuan daukatut. Irati, esate baterako gizonezkoei dagokienez, Urdaiberi dagokionez, nundako Donostiako bandera, Zarauzko bidesarian dago, Jorretako bidesarian dago, non ikusten duzuz? Bueno, ontsa bertan Kontxako bandera Donostian dago, ala ustez behintzat, eta bai, Ibonek esan duen bezala, hemen bigarren igandeko estropa bukatu arte eta bandera bizkarren hartu arte zerrez dago erabakita. Ea ba, iritzi gehiago nahi ditugu eta Urdaibaigeren inguruan ezer ez badago erabakita, behar bada Urdaibai kontenatzaileak izango du azken hitza horren inguruan. Eritz, aurrera! Bai, Iker Zabala irrifartxu batekin gaude, Iker, galdera erresa da, urteko estropadarik onena? Bai, onan eta ikue, bai. Txapleketatan oso estropada oso onak egin ditugu, bai Bizkaikuen Euskaldikun da Espainiakoan. Tekan ligan beho onak egin ditugu, bai nik uste dut zerratik hemen eta momentu honetan, nik uste dut estropadarik txukunena gaur egin dugule. Iker, asko dago jokoan Urdaibaik batez ere, favorito nagusietakoa delako bandera irabazteko, urduritasunak eta tentsioa gestionatzen ere badakizuela erakutsi duzue gaurkoan. Bai, hemen milagrorik ez da, olako taldea dako zunien eskuartien, ja veterano samarra, hanbeste bataietan egonikue, presin hori gestionatzen, kako txartien errezagoa da, ez da erreza, baina errezagoa bada. Eta auki dutugu, urten be bai, gure gora berak, baina behian egon gari zenien, ez da olako dramarik egin, eta hori da kakue, Urdaibai potente bat ikusi dugule, bai kainean eta bai iraian ere bai. Oin, segin behar dan, errematatu. Nik uste dut ez dagoela inoiz trainerorik dana irabazi, bai txapelketa guztiak, kontxa eta liga, oso ondo kokatute gauz, baina onka lurrean. Ondino beste emeretzi eta pikuko lana daue aurretik, Eurepe nahiko dabe irabaztie, gube pertsona gara eta aldo gube dozer puskatu, rendimento baju euki. Ez dut uste, gure asmo izango da gaurren mandogun maila baino apurbet obio motie. Gorkari berarire galdetu diot, Zarauzko arantza, Getariako arantza, atera dituzu ez dakizuk ere arantza txorre bazen dituen eta gaurkoan atera dituzun horiek ere? Bai, arantza, batipat Zarauzko estropadan. Zarauzko estropadan ikuste dut ez genula ez larumatan ez igandean erramutan oso ondo egin, baina Donostiarra handi batek irabazi zigun. Gero Getarikuen, aldaketa eginda, eta horbe, maila ona emon, baino, ia. Eta hor dakogu buruz jota Teka Ligako errekorra ere bai, orduen, estropada bi horraka irabazita, errekorra ja joizingo zan. Segin bardan, orain, kontzan pentsatu, hau oso handize da, olako mailan torti eta gauza handize da guretzako, eta nahi izango dugu datorren astea, beste kolpe bat emotia. Egi esan, baina, datorren asteri begira, aldeak oso handiak direla, 14 Zierbenari okerrezpanago, 15 Donostiarrari, horrek ez dakit lasai, sekule ez dizu betirako benetako lasaitasun ematen, baina aldeak ez dakitxe erabakita dagoen bandera, baina asko zuen alde, bai. Orain dakogun gozeakin oso gatza izango da guri buelta matie, baina kapasak badiraz. Esan dutxutenako, hau kirola delakon, amaila. Egin du, neurri batean behin ipen bere egin du, Irati.
Bai, egia da azkenen, bagenekin Zierbena fuerte etorriko zala, sailkapen estropadan erakutsi zuen, Kontxak aukera ematen dizu kupori gabe zure karta jolasteko, eta Zierbenak egoera hori baliatzen du beti, urten zehar erakutsi duen taldea, baino are indartsu gaur kezteko Kontxako estropadan, eta gaur horren erakustaldi bat. Erakustaldia Zierbenak bai, txanda horretan erlojupeko eraniaia Ibon Hondarribia horri izan du, baina Zierbenak nahi zuen eta espero zuen, zergatik ez, bigarren txanda horretan baldintzak aldatu eta Urdaibai estutu, ezta? Bakarren batek esan balit, 19 eta 19 eginda, iruditzen zait, gaur goiko muturrean egoteko moduko, denbora eta estropada egin duela, eta ikusi esate baterako, hauxe referentzi garbia, bigarren minuturako ondoko kaleti izi joan treniro handi bat, Hondarribia bezala, non utzi duen. Gero, uhartetik kanpora laugarren kaleak sufritzen du hor pantxagaino horretan eta bar, eta gero berriro ere, kanpoko luz horretan libratu egin da. Iruditzen zait, pronostikoak goitik bera, bete duela Zierbenak, kanporantz eta barrurantz. Zergatik, batetik, espero gendulako hemen errendimendurik onena ematea, eta iratirekin ados nago. Kupoen baldintzetik libratuta, Urdaibai bezalaxe, Zierbenak ere gora egiten du, eta iruditzen zait, inorrez duela ez ustean harrapatu, eta kanpoan ere ziabogan, abantaila oso nazuen. Estropada nahi zuen lekuan zuen, hortxe ziabogan. Berriz ere Donostiako portu inguruenari horretara jo behar dugu, gu ere ez gaude bruti, baina, bestelako irudi batzuk erakutsi nahi dizkizuegu, zuzeneko irudiak, okerrezpa naiz, Bermeoko kuadrilla, Urdaibai, lehorreratzen, bai, hortxe ari gara ikusten, hortxedako poza irati, hortxedako poza eta poza egoteko moduan bada, oraindik ere falta da, datorren igandeko jardunaldia, poza esan dunik, baina, zuhurtziara ikusten da hor, hori bai, lana ondo egindako seinale eta harro egoteko moduko aurpegiak bai, horiek ari gara ikusten. Bai, azkenen, denon nahiko genuke Urdaibaien lekuan egon oantxe bertan ez, eta ez esateunak, ez dule egia esango. Eta egia esaten ari. Baina, bai, pozik, ospatzen, baina, oantxe trainerutik jetxi berritan eta literalki oinak lurrean. Aste hau amesten jarraitzeko astea da, eta ziurre urrengo iganden berriz burrukarako prestetorreko diala. Ibon, gaurko omenaldi txiki bada, festa datorren astean etorriko bada, baina, horre, behin 20 minutu, edo 20 minutuko lan, pikaina egin ondoren, omenaldi txiki hori, bai, Urdaibairita edo zein arrolari ere, bai. Nik uste dut behira hortxe ikusten ditugu Risi, Bidal eta bar, gorkaren aurpegiak ezagundu, nolabait ere galdetu egin beharko, ondo egindako lanaren nolabaiteko betetasun satisfakzio hori. Habek badakite, egin behar zuten egunean, azaldu dela bou bizkairik onena, eta iruditzen zait. Zabalak esan du, hor beste gauzen artean, indarra bai, baina eskarmentu ere badago, bai, horre gerra askotan ibilitako jendea dago, eta egoera hauek eta gaur bertatik hasita kudeatzen dakien, kuadrilla veterano handi bat buru hotz mantentzen dakiena, iruditzen zait, orain hori guztia bizitzen ari da. Iker Zabala entzun dugu, gorkaran berrere bai, baina protagonista gehiago nahi ditugu. Xabendueza, aurrera. Hementxe gure ondoan Jon Unanue Duke Azkoitiarra, horrek 5 bandera irabazi ditu, Donostikako 5 bandera 6garrena nahi du, eta Jon zoriona, lehenengo pausua emanda da, lehenengoa. Bai, eskerrezkoan mutza. Bai, lehenengoa, estropa oso kompleto bat, hasieratik salida fuerte bat jartzen dugu, eta gero ritmo indertzu bat jarri, eta horrekin akorion malde arte, poliki estropai estutzen eta gogortzen jungea, ja zehoago tartetxo polit bat zabaldute ginen, eta handiken aurrea, hainbeste ere gaztako ni uste brillo puntxu hori eusteko gai izen gala, eta ni uste horre markadula diferentzi pixkat behintzet, bueltan etortzeak nolatun alde jotzeko azkeneko jartutxu hori gorde dula, eta ben jak aretumetik barrure lertu indegu, genuzken danak eman, eta etxea errentza polit baten jungoa, baina hori kajoi baten utziko dugu, datorren igandien ez tegiz zeberko deun, eta hor gordeta geldikoa. Jon, ematen du Urdaibaik estutzen, zuk esan bezala estutzen duenean, inorrez dela gai jarraitzeko.
Bueno, hori izan da urtengo udan, ez da, baina ikusi da, azkeneko bi asteokeratan ligan Donosti gauzak ez dutzuko gai izan dela. Kanpotik izan da, duda puntu hori osartu nahi izan, nola baita izateko, gure talde barruan aldagaratan ez dugu inongo dudik, bagenekin oso fuerte egon dela, eta gaurtzan erakusteko ordu. Hemen danak igandetako zapatakin datoz, topea datoz, eta gaur beste behin erakutsi dugu, eta urrengo igandian asmo berdin egitorko gara. Eta erakutsi duzte, lehen favorito zinaten orain gehiago, mila eskertan, suerte, Jon. Bai, zuei. Eta hori koloreare bai, hori koloreare bai, horiok bitreneroak ekarri ditu, kaiku bezala, gizonezkoetan da emakumezkoetan, bietan lehiatu da horio, eta bietan gainera esango nuke, lan duina, lan txukun egin dutela gainera horiotarrek. Hauek ere badute, bai, pozik, eta zergatik ez aurregoteko motiborik. Baina, gizonezkoen lehia honetan, hirugarren postuan azkenerako Donostiarra, eta Donostiarra kontenatzailerekin, Eritz Hernandez, aurrera Eritz. Halaxe da, gurekin du Igor Makaza jauna, ezaidazu zea hoz zaporerekin geratu zara, kusita gainera gero aldeak handiak direla. Bai, bueno, aburreko bigandetan aztetik etorrita, banderatik gertu gote espero duen, ez da? Baina, bueno, azkenen nik uste estorba kompleto egin deula. Piskat, gehien kostatzeguna engajatzea kaso izan da, hasieran denbora, hainbeste denbora galtzea, ez da? Nik uste, ez urte guztien pasa, eta egia da, uste, azkenen 8 segunda izan dela naiz kanpoa barroa ezelaxe, aitzeki ez dago, gehiago izan dira, eta, bueno, urrengo azten, badago, ze jokatu hemen, postu, alden pustu ikorenagatik borrekatuko dugu, eta baita, tanda iraztetik ere, nik uste azkenen ez dugula esperantza hori galduer, edo bentsat ambizio hori galduer, eta hoxe, baina bai, batipat, hasieran edo juteako luzen, hain azkar, galdutako denborakin pixkatola, zapore nahiko gazia, bai. Mikrofono bat izan dugu zuen ontzian, eta hor entzun zaitugu bizitza pixka bat eskatzen traineruari. Erritmo aldetik eskatzen zenion tripulazioari? Erritmoa baina gehiago izan daiteke erritmoa, edo beste brillo punto bat, ez? Pisa arriskatzea kaso gehiago hasiera, baina, bueno, estropada kompleto egin du. Azkenen, aitzaikik ez dago. Daukaten guztia eman dute, arraunean oso ondo egin du, eta detaile txikik izatea momentu jakinetan, baina, bueno, nik uste azkenen gehiago izan diala, itzakik ez da hola, eta akaso hor gehixioa estutu izan bagenu hasieran, gehi ordenduko genuke bukaeran, ez da? Eta hori ez da inoiz jakite. Galdera ere bai, ez dakite presio aldetik zerbait desberdinan nabaritu duzun aste honetan, aipatu diazu, banderak irabaztetik zatozte, favorito argi izatera pasazerete, ez dakit horre tripulazioan eragina izan duen, eta zu zeuregan ere presio puntu horrek. Ez, keba. Hemen noendik, kostatzen zeguna sinistea da aldeula, ez da? Nik uste ez da hortik bat egon, ez? Nik uste konukai kontrakoa. Naiz iraztetik etorri eta bar, eta nik uste azkenen, gutxi iraztekoak geha, edo gutxi irabazi izan dagoak, ez da? Eta guandikan talentua badao, baino guandikan falta zeguna bizka bada sinistea aldugula, ez da? Eta, urrengo igan den aukera ederba dakau, etorri berriz Donostira, eta horrezko txandan, gaur bezalaxe, dakagun maila ekusteko eta aldala gaur baina gehiago disfrutatzeko. Lehen txanda irabazia aipatu diazu, banderarekin ahaztu behar aldago, Igor? Nik behintzat beti esan izan dut, 10 segunduko margen hori izateala pixkat aukerak ematen dizu margen hori, baldin eta, aberiarik edo itxaso hundirik ez palin bago behintzat, eta ez dut uste eman da honikan, ez da, orduan realista izan behar da, eta bandera guain bertan, urruti dago edo ezinezkoa dela esan daiteke, bai. Zorionak eginiko lanatik Igor, eta datorren aste bukaeran ikusiko du elkar. Hala, eskerrik asko zuei. Hortxe, Igor Makazagak esandakoak, eta ez goaz urrutira, hortxe protagonista asko direlako, eta protagonista horien hitzak guk bildu nahi ditugulako, eta ea oraingo honetan, Xabi Endozarekin berriz ere bat egiteko moduan gauden, aurrera Xabi. Bai, hementxe da gurekin Jon Lizarralde, Orioko arraunlaria. Jon, gustora egindako lanarekin, edo konta iguzu azkenean orezko txandan izango zarete, joan oso ondo, oso gertu, 5 segundu besterik ez Urdaibaik, bueltarako 25 izan dira. Bai, gehitxo nahiko genuneako baino bira, guztuagoaz, lasa indeun lanakin eta inongo penik gabe ez. Gaur egun argi do gehiago jala, ez dakit, hemen debate konstante bada, hauan iraganeko denboak eta ez ditugula egiten, nik osein inbitatzeo salian hauen paren jarri eta irabazten saiatzea. Guk
gure alegin guztik ditugu, baina ez daka bortako adorik, ez? Beste behin, bejon deiela, zorionak bermeotarrai, uste, kriston lan hain duela, eta argi denboakin 19-0 uste duela, ez da bezarri esatei. Gure ari daukionez, bira, esan desun bezala kanpoaka oso ondo joan da esfortzu berezikin gabe, nik uste igual hemendikan hobeto xo ateatzen zala, eta gio igual horrexeatik bueltan igual pixka gehiago sufritu dugu, baina aurren ikuste horrekin pixka ez da emozionatu ingeano. Berriz esat, eta alako esfortzu ikin gabe, guztua ginean gure arraunketakin, eta esan dezagun, nahiko airoso bueltako, baina bueltan uste ikusi alan indarruztuta jungela pixka kanpoa, eta horrexeatik pixka sufribin dugu, gehiago izan dira Donostiarrak alde indigue, da horrezko txandan, Amaioa jaukitugun urte honetan, berriz kontxako horrezko txandan plantau geha, eta urrengo igandean berriz gozatzea etorriko geha. Urrengo igandea aipatu duzu, hor bandera oso urruti 25 segundora, bigarren eta hirugarren postuak ere 10 eta 11 segundora urruti xamar, mehatxua agian atzeti dator 2 segundora daukazute Hondarribia. Bai, inondik bakiu, gaine eguerdin normalen naiziak gora iteko tendentzia izateu, eta arriskoa izan daiteke Hondarribiaktan da ondo dominatzea eta arraunen gozoite hau, eta aldiz gu esan dezagun arriskoa hortxea deskolgauta geratuta atzetik biltzeko. Baina ez gabiltza horre bira, laugarren bosgarren bandera nahi genuke irazi, baki ez dela posible, baina berriz gure lan egiten zentratuko geha, berriz disfrutatu bira, afizio izugarri bak hau, eskerrak eman beste behin, etorrian etikan hau ikera, ja arranplane izugarrizko ambientia eta honek eskertuta sentitzea izo, guk gure esfortzu guztik iteitugu da uretan gaudenen zer esan, eta honek oita askoz gehiago mezio eta behaien gatik ingo dugu beste esfortzu bat, aldan hona ite zaitu, da zaitu, kontxa honi aldan itxera honen ematen, bandera esan bezala zinezko izango lako, txanda berri nauen aldamen baina, gozatzea etorriko gara beste bin. Eskerrik asko eta suerte gozatu, Jon. Eskerrik asko. Eta uste dute Eritz Hernandez gure lankideak beste protagonista bat ere baduela, aurrera Eritz? Bai, alaxe da gurekin baitu Aimar Iraola. Aimar, kontai guzu zer gertatu zaio Getaria bagenekien txanda oso zaila zela, baina hasiera-hasieratik hor kateatuta bezala geratu zerete, eta ezin aurrera egin? Bai, hoixen, zuk zantzun bezala baginekion tanda zaila ginak haula, aurrengo larguan pixkat eltzea eta egan ez da jakin da seguron ikan atzian gatuko ginala. Narraunian guztua junga kanpoa, igual nahi minio gehiago eman dio eta gero barrura faktura pasaigu. Bai, kaleakiko ez dakit analiziak gerora datoz, baina ez dakit zen olako kalea izan den bigarren hori, badakigu gaur amezkaiztuak batak ematen zuela, baina batak hori nahiko ongi atera da bat horretatik. Ez da duzte kalian asuntu esan danikan, beste aurkariak baginak egun oso fuertatako zela, eta ikusia, zeituan izlako martxein dugu, eta guztiatuko kontrarelo joan bat diten, baina, hoxatea eta Bigarren igandeari begira pentsatzen dut, gutxienez behintzat txanda hori, irabaztera, asmo hori izango dela, gainera ikusita zema jende mugitzen ari zeaten azken egun hauetan. Bai, nik uste txanda errealo izango ala benetan, bordazka gure aurkariak, benetan gure aurkaria ideanak, da, ikusiko dugu separatzen. Aibar, zorionak eginiko esforzu batik eta datorren astean ikusiko gara zurekin ere. Mi esker. Ez dago, esperantza ez dago Getaria sarregoteko moduan, aurten ligan ondarroan banderare eskuratuta dago, eta ari da Getaria beste behin gainera ikusten da herri oso bat edaukatzetik, eta horiok ere bai, horioko kolorea hori kolore hori ere nabaria da, baten utziat duzu edo, izan da hori? Gazte jende datorri da posgarria. Nabari da. Getariarrak ere bai, Baita. Hori Jon Larrañagak esan zuen pasen astean, munduko kiroli politina zena, eta zaindu egin behar dugula. Hori da, mesua, zabaldu beharreko nire. Zaindu dezagun zaindu eta aztertu dezagun. Gizonezko lehenengo txandarekin are ginen gu, bigarren luze aztertu nahi dugu orain, egia esan horre zierbenak, perea egiten jarraitu du, kolpe handirik jo gabe, pixkanako lan izan da, Hondarribia zuen atzerako bestelako referentziarik ez, baina, hortxari gara ikusten irati, zierbenak perearik, Luze honen bukaeran, horre agian beste taldekiko diferentziak hortxe bertan gelditu dira, eta agian hor juntzaile pixkatu edo hori izan da kaso, beren gaurko estropadan gakoa ez, baina aitzakiri gabeko estropada bat, oso estropada hona, hasieratik bukaera, erlojupeko naritu dira, hasieratik aurkariak
jokozkanpo utzi dituzte beraien txandan, eta erlojupeko lana denolak egun lan zaila dela, beraien onena eman dute, ikusi nola bukatu duten ustuta, eta eskerrak eman besteik ez, beraien bertxio honena erakusteagatik. Dute ezpirik gabe, eta hori duetan Ibon, Hondarribia ari gara ikusten, Hondarribia aurten orezko txandatik kanpo geratu da. Ez da gurruti, 2 segunduko lehian izango da horrekin, baina orezko txandorretatik kanpo aurten. Eta da ere eta iruditu Hondarribia gaur estropa txarra egin duenik. Han ziaboga hartu eta 6-7 segundo kaldua bazituen, gero aurten Hondarribia ikusi dugu, azkeneko urteetan ez bezala pixka bat amiltzen eta iruditzen zait eutxi diola. Eta Zierbenari dagokionez, niretzat Urdaibairekin gaur aldeetako bat, uhartera sartzerako 52 paladantzet horren Zierbena. Eta gero entzun dugu Borja Gomez esanez, ez moztu, behar bada askartxo igote dute. Hemen orain lase iserit izatea arresa da, ausartak izan dira bintzen. Ausartak izan dira bai, eta Zierbenaren indarruztu aldi hori ikusi behar dugu hain justu ere. No quiero más ritmo. Rema grande. Profundidad, Sebas. Cómodo. Sebas, no llevas al ataque. Fácil. Va, campeón. Saco. 20 última. 1. Y 2. Acaba. ¡Hey! Estirar. Estirar. Mira qué fácil va ahora, hostia. Estira. ¡Qué grande, chavales! ¡Qué grande, pasameta! 5 últimas. ¡Pasamos! 1, 2. Pasa. 3. Sigue un poquito más. Sigue. No te sueltes. Buena. Hortxe ba, Zierbenaren azkeneko minutu hori, Borja Gomez patroia eskatu, eta bueno, eman du ontzi horrek eman beharrekoa, eta denbora lehena gure esan dugu, benetan bikaina da. Bueno, lehenengo txanda hau ja utzi aurretik, Ibon, zuri galdetuko dizut, norabidea aztertu dezagun, gaurko baldintzak esan dugu, bikainak izan dira, baina beti ere izaten gora bera txiki. Baina, bueno, alakoek ere laguntzen dute, estropada bat ulertzen. Eta protagonista gehiagoren bilagoaz, Mikel Orbañanosekin uste dut, dagoeneko hitzekiteko moduan garela. Aurrera lankideok? Halaxe da, gurekin dago Hondarribitarren entrenatzailea. Mikel, bueno, balorazio txikitxo bat eskatu nahiko nizuke, lehen txandan arraun egin duzue, Zierbena oso, bueno, indartxu batena aurka. Ez dakit, nola ikusi duzu trainerua? Bai, bagenekin, Zierbana ikusita, zemaila eman duen udara guztin, aurkariko gorrak endula aldamenen, eta bai kabo eta kaiku, respeto guzti jakin beraire. Baina egia zan buru belarri jungiak gure lan ondo egitea, da irutzeit hortan asmatu deula. Behintzat, gaurko estropadan ez ginen asko azkar hori baino, eta guztiagatu egin den lanakin ikusirikan, bai egia da aurkarik urruti ditugula. Baina, bueno, pozik egin den lanakin, eta aurrenko iganden berriz lan berdin egitea. Agian arantzatxo bat egon badaiteke horrezko txanda horretan ez izatea? Bai, hala da, dano gustatzegu ez, horrezko txandan jutia. Baina, bueno, esan dizuten bezala, helburu bezala jarriko dugu urrengo iganden gaurko lana berdin egitea. Tal baldin badu xertxo baito betu, hobetu. Eta irutzea, baina bidia horrek izan behar du gaurkoak. Mikel, zu pozik zago dude, arraunlariak egin duten lanagatik. Arraunlariak nola daude, badakigu asko irabazitako arraunlariak direla, ez dakit, hainbeste segunduetara, banderatik hainbeste segunduetara egotea, bueno, gestionatzea erraza ezin da izan, nola daude zure arraunlariak?
Bai, bueno, ikusirikan aurkariareko horra izan dela eta gaur Bermeok erakutsi du, zertxo behit goitikan daola, ez da non goitikan, eta dortatikan zorionak aurko estropagatikan Bermeoi. Eta gu, batzutan urte guztik ez dira berdinak izaten, eta kirolarik ez ditu urte guztik berdinak izaten, eta urte zertxo behit azpitik ibiltzia tokatu zaigu, baina arraunarik erakutsi du beti, behintzat maila eman deula. Eta ez da errexi izaten, porque normalen behintzat igual lehenua ustezu ez, zure maila honena ematetikan, oendikan eurrutik jogeatzea. Eta dortatik anitzea, mantendu deula postura, eta zorion du arraunarik egina esan, udara ez talako jute nahi deun bezala, eta ala ere, bereien aldetikan dana ematen nahi dialako. Mikel, zorionak zuri ere eginako lanagatik eta datorren igandean ikusiko dugu elkar. Bale, eskerrik asko zuei. Zintzo eta jatorre Mikel Orbañanos horre eritzen handeze lankidearekin. Bigarren txandari heldu behar diogu dagoeneko, eta bigarren txanda horretan Irati, bai, Urdei bai. Bai, hala da. Nik uste denok espero genula Urdei bairen erakustaldi bat. Horren bestekoa bai? Horren bestekoan nik pertsonalki behintzat, itxasuan eta haizean baldintzak eta egoera ikusita, horren bestekoa ez. Baina, denboraldi guztin zer erakutsi dute nagusitasuna, banderan batek edo bestek ihes egin die, askotan beraien akatsengatik, baina gauzak ondo indituztenen erakutsi dute, inorrez dela gai Urdei bai handi honi irabazteko ez, eta gaur horren beste erakustaldi bat. Eta erakustaldi hori, ari gara ikustenen justu ere irudiotan Ibon, eta, esango dugu lehenengo luze horretan, Oriok, hasiera batean behin ipein, eutsi diola, Orio ere ausar somatu dugu lehenengo luze horretan. Oso azkar, esango nuke Orio ez dakit abiadura punta azkarrena daukan taldea ez ote den. Irutzen zaite Mikel Arostegik aurten trenirua jartzen eta asmatu duela, erabat, eta gero ekarrenen ituzke Jon Unanuek handuetzari izan dago hitzak. Nola esan dio, gehiegi gastatu gabe, kanporantz hori batetik, eta Igor Makazagak eritzi esan dakoak. Aurrean ikusi ditugunean, ez dakit hor moralkire, niri iruditzen zait, gakoetako bat, hain zuzen ere, horixe dela. Une honetan puntak pasata, uste dut denok espero genuela, Donostiarra gertuago egotea, horixe erakutsi duelako Donostiarraren bertsiorik onenak. Etortzen ere bai, baina joan ia beti onenak adina dela. Iruditzen zait, Urdei bai hasieratik ikusi dugula, nire ustez denboraldi osoan ikusi ez dugun Urdei bai. Onena, eta horrela esango dut, ez onenetakoa, onena ikusi dugula, hasi eta buka, eta lehenbiziko luze honetik, ontatik horixe erakutsi. Begira arraunketa hori hobetzerik baldo, Irati, ez dakit, nire bintzat. Zaila. Baldin badago bintzat, lehenako ere, entzun dugu, etorri adila, etorri nahi duenak eta hobetu dezela. 5 segunduko tartea, Ziabogan 5 segunduko tartea Irati, Zierbenarekiko Urdei baik. Oraindik ere, lehian. Bai, gorkak esan duen bezala, mutil hauek estropa hasieratik dena ematea ateratzen dira. Ziabogan ikusi dugu hori 5 segunduko aldea zeukala Zierbenakiko, baina behin Ziabogan buelta eman da, hemen beste estropada bat hasten da, eta ikusi dugu, ez dutela palada bat berare pasatzen utzi, diferentzi hori 5etik gora eraman arte. Eta ikusi dugu hauek ere bukaera nola iritsi dian ustuta, isilik txalupa barruan etzan hitz bat behar entzuten Gorka Notxa bakarrik, eta hoi dena ematean seinale da. Eta behar bada, bazkenerako 14 eta 15 segunduko tarteak izan dira, baina lehenago Zierbenaren inguruan esan dugu, eta hemen eserita eta lasai asko bota dugu Ibon, baina, berotote diren unaren batean Urdei baik egia da, ontzionetako arraulariak ere, Zierbenakoak ere bai, baina benetan alakoetara ohituta daudela, eta hauek noizko, nolako, hori guztiak bazituzten buruan, eta baita asmatu ere. Niretzat gaur bien aldeko alderik nabarmenena, uste dut erakutsi duela fizikoki geixiago dela, baina nola neurtu duen, 38 paladan joan da, puntetaraino. Eta zaldiak askatu espresioa erabili dugu Mikelek eta biok, lehenago askatu ditu Zierbenak, eta luzetxo egintzaio. Hori ikusi besterik ez dago, orain ikusiko dugu, zaldiak askatu dituenean Gorkak, badia barrenen, bukaerari, oraindik ere, nola heltzen zion. Keinu tekniko bada, baina arraunketarik bat ere moztu bai, noski atakean, baina bukaeran ez. Eta Zierbenan, presa puntu hori nola baitere,
ikusten zen. Era bat asmatu du gaur Urdaibaik, eta badian, oraintxe Gorka entzun egin dugu gainera. Ea iruditzen zait oso ongi doitu duela taldearen indarra, eta hemen badian ere jarraitu duela tartea zabaltzen. Eta txandarekin jarraituz, Ibonek Donostiarraren inguruan esan barrekoa, batakoneko esan du, aztertu du lehentxako, irati zuristizu galdetu, oso goitizitu horren Donostiarra, oso goitik edo lehia pare-parean ibiltzetik, eta, Igor Makazagak lehenago ere esan du, eta azkenerako bere txanda horretan, bigarren posta Donostiarra, baina buruak ere lan egiten duela alegia. Hasiera-hasieratik atzan ikusi direnean, gero ez buelta eman, edo da ikusi da bentsate, gaur ez direla, edo ez dela, azken aldian ikusten ere ginen Donostiarra hori izan. Bai, egia da Donostiarrak urte asko dara matzalaia langa ikutzen, eta baliteke ez aurten hasi diala pixkatuzta lantzen egondian uzta hori jasotzen, baina hori asko gustatu zait Igor Makazagak hitz egin duen gardentasuna, eta behin ja zure burua espero etzen un leku batean ikuste dezunen, oso erretxa da pixkanaka segunduak galdu zoaz, eta pixkatio agian hori gertatu zaie ez, esperantza genuen, agian pixka gertuko ibiliko ziala, nik behintzat, baina, pozten naiz, gustoa zeudelako indako estropadakin, eta hori, zorionak bere ere. Hala ere, Balentxi, 19 minutu eta 20 segundu egin ditu. Alegia, iruditzen zait, Donostiarrari gaur nolabait eitzala Urdaibaik egin diola. Errendimendu aldetik, zenbat Donostiarra hobe ikusi ditugu, aurtengo baino. 19 minutu eta 20 segundu. Argi, denborak dira, urte osoan ia ikusi ez ditugunak. Erlojua txikitu, Urdaibaik egin du, Urdaibaren azkeneko minutu hori ikusi behar dugu jarraian. ¡Sube! 14 segundos. ¡Sube! ¡Dale! ¡Va! ¡Edu! ¡Uno más! ¡Sigue! 30 últimas calles. ¡Va! ¡Último lo llevo! ¡Por tú! ¡Dale! ¡Va! ¡Tendencia! ¡Tendencia! ¡Dale! ¡15! ¡15! ¡Dale! ¡Va! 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 ¡20! ¡Va! ¡Sí! ¡Y Carlos! ¡La out! ¡Últimos 15! ¡Mátalos! ¡Va! ¡Columna! ¡Y Eru! ¡La out! ¡Dos! ¡Seis! ¡Dos! ¡Sigue! ¡Va! ¡Últimos 10! ¡Va! ¡Y Eru! ¡La out! ¡Va! ¡Sigue! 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 ¡Va! ¡Ah! ¡Fuera! ¡Ah! ¡Chavales! ¡Espectacular! ¡Hey! Espektakular, Gorka Aranberrik, ikusgarria benetan, ikaragarria, bota, nahi direne ajeti bota laudorio guztiak, dena balio dute eta Urdaibaik egindako lana, Urdaibaik egindako erakustaldia, eta ikusten ere gozatu egiten da, irati. Bai, egia da, eta Gorkak esan duen zela espektakular, ez da beste hitzik, ez? Ikusi mutilak hola bukatzen ustuta dena ematen, Mikel Calleja hankekoa pizza daiola estropa bukaeran, ikusgarria benetan. Hauze da kirol erakustaldia. Norabide dagokienez Ibone bi hitzetan, lehenago Gorka Aranberrik ere, bota ditu, zenbait zertzela da, ez dio, berak, azken finean, beste esan du, ontziari tartekara utzi gimartzaiola, baina, asmatu egin behar da, eta, hortzi ditugu, lehenengo luzeko norabide. Goiz osoko gauzarik harrigarriena, norabide dagokionez, txanda hontako luze honetan ikusi dut. Donostiarraren joera, 3. kaletik, nola 4. joan dan, ez dakit bidegaltzea ekidin nahi zuelako edo Urdaibai markatzeko. Bai, eta Gorka bera ere bai, pixka bat, bazekiten kanpoan horri ikusten da nola tirako zituen, estriborrerantz, Donostiarrarena ikusten du 3. 4. Hortxe egiten zait, laurek egin dute joera berdine, baina Donostiarra hortxe 5. 6. minutuan pixka bat
nire ustez favorregi, joan da bere jakin du zergatik, propio edo bota egin duen edo dena dela. Eta bigarren luzeare bai, hortxe irudiotan, hortxe joera horiek ere. Hor ez dago zalantzarik, guztiak badiaren erdia bilatzera, zergatik gurak gora zetorrelako, eta behin badia barruan, olatua abanikoa bezala zabaltzen da, erabaki dute, estrigorrera jotzea, gauza, ez dakit, inor, ez da harrituko, hauek ikusita, joera hauek ikusita, bigarren txandako bigarren luze honetan. Gizonezkoetan Urdaibai eta emakumezkoetan Arraun Donostia, Arraun Lagunak. 9 segundoko tartea dute Oriorekiko bigarren igandeari begira. Gutxi asko, 3-1 bat dira. Ez dira 14 segundu, ez dira 15 segundu, baina 9 bat dira Oriorekiko 12. Tolosaldearekiko eta 13 Donostiarrarekiko. Eta Arraun Lagunak oraindik ere ez dauka zer ospatzeko, esan eta esan ari garelako, oraindik ere hemen emakumezkoen kasuen 10 minutuko lana badegolako aurretik, baina gaurkoak halako ospakizun bat merezi zuen, eta hor txarraunariak irati, zergatik ez, gaurkoa benetan dotore joan zaie, eta gaurkoak halakoa merezi. Bai, azkenen nesketan zein mutiletan, pixkat tonika berdineko estropadak ikusi ditugula. Denok espero genuen Arraun Lagunak atera behartzen egun handitan talde handik irabazten dute, eta gaur erakutsi dute beraien nagusitasuna liga guztien zehar ikusten egunean bezala. Hala izan da bai, lehenengo txandari heldu behar dugu lehenik eta behin, eta lehenengo txanda horretan gaur bestelako hori ikusi dugu, Ibon. Eskapatak alante egin zuten, Xalkatze estropadan, 84 eunenekon gati daude gaur hemen, eta, kasi kanpon ere geratu ziren, baina, nola baiteko osmarketa egin, eta dana dalako gatik, gaur, bestelako horio bat, alegia, ligantzare ikusi dugun horio, edo behar bada urrats bat aurrera egindako horio ere, bai. Bai, iruditzen zait, urrats bat aurrerago ez dakit, baina liga osoan eman duen mailarik onenak gaur berdindu duela, noiz eta osteguneko ezustekoa hartu ondoren, joan den 2 astetan esan eta esan ari ziren entrenamentuetan eta abar, oso sentsazio honekin zebiltzala, zientzu hitz egin ezkero, eta iruditu zait, ateratzeko kalea ere ona zutela, baina batez ere, horrela, talde batek modu progresiboan, abantailak ateratzen duenan esate baterako lehenbiziko luze honetan, horrek esan nahi du, bere bere lana egiten ari direla. Iruditzen zait asmatu egin duela gaur, frantzesek, Etxanizek ere bai, Ainoak gainera iruditzen zait, giro trapaltxuarekin baino, ezoteen hobeto moldatzen paga txiki honetan eta bar, eta gainera, konfidantzai ikeragarria ematen du, irteerago eta ikusi txandakideak segituan 2-3 segundora geratzen direla, ikusten ari garen une honetan bezalaxe, horrek behar bada talde honek falta zuen konfiantza puntu hori eman dio lehenbiziko luzio honetan. Irati gaur horio izan da. Bai, azkenen lehenengo txandan jokatuta, inongo referentzirik gabe, hasieratik irtera indartsu batin, eta, kanpotik ikusita behintzat, aurkariak atzean utzi dituzte hasieratik, karkako lanen aritu dira, eta Ibonek esan duen bezala, jakitea aurkari zuzenei, txandako aurkari zuzenei behintzat, ateratzen ari zitzaizkien aldeak geroz eta handiagoak zirela, horrek esan nahi du, zure lana ondo egiten nahi zela, eta horrek ziurrenik konfiantza puntu bat emango zieten, eta oso denbora esanguratxoa egin dute egia esan. Eta Euskotren Ligako ez ziren ontziak, Xalkatze estropadan, benetan oldarkor somatu genituen, gaur neurri batean indarrak orekatu dira, orekatu baina gaude esan dezagun, Euskotren Ligako ontziek erakutsi dutela, oskabak gorako daudela. Lehengo eguneko Xalkatze estropada ikusi eta gero Ibon batipat. Bai, gero jakin beharko genuke, badakigu esate baterako gaur txapela, astilero dekaiku bezalako taldeek, bizi dutela estropada hau, entrenatzaile askok opari moduan ere, nolabait, nola esango nuke, bere errendimendu onena ez ematea, onartzen dute, nolabait ere, hemen egotearen zera hori, partekatzegatik talde osoarekin. Eta hortik etorri ote da, ez dakit, horiok iruditzen zait gainera, aurten arazorik eginak segurazko poparean izan dituela, treniru ekarri izinik eta behin baino gehiagotan ikusi ditugu, eta baldintzak aproposak ziren, eta bukaeraino aprobetxatu egin du, eta niretzat zantzurik onena izaten da, lehen aipatu duguna kanpora ezkondu zen. Bentajak modu progresiboan ateratzen direnean, horrek esan nahi du, nolabaiteke lan homogeneo bat egin dela, eta horiok iruditzen zait gaur hori erakutsi duela. Eta bentajak aldeak bigarren txandan,
Arraun Lagunekek atera ditu, eta esan dugu lehenako, 9 segundo atera dizkio beste hori, eta Arraun Lagunekek bigarren txanda horretan egin duena aztertu nahi dugu orain, ba, justu ere, berakutsi dutelako, demoraldian zehar, bat direla, bat ema baldin bada, bat direla, Zarauzko bigarren jardunaldi horrek ihes egin ziren, baina gaur etxean, Donostia Arraun Lagunekek irati, gaia badu, eta gai hori hortxe jarri du. Bai, nik uste Arraun Lagunekek gaur erakustaldia eman dula, liga guztien zehar eman digu, baina gaur beste behin sekurako erakustaldia eman du ez. Lehenengo minutu eta erdirako aurkariak atzen utzita zituen, eta alare jarraitu dute, hori, jakin gaur ez dagoela zer esan da, asko dagoela galtzeko eta gutxi irabazteko. Orduan, estropadako minutu bakoitza aprobetxatu dute, beste taldeekiko, aurkariekiko, alik eta diferentzia handiena ateratzeko ez. Eta hola xein dute, erakutsi dute oso indartsu daudela. Eta ikusi besteik ez dago, rekorretik 5 segundu iskasera gelditu diala. Eta hori, zorionak hauei ere. Zorionak duda izpirik gabe, hortxe ziabokan, lehengo unekoa baina asko zerioa gaurko ebon, zailara ez zuten, gaur denean ondo, Donostia Arraun Lagunak, eta beste zerbait aipatzaren ere. Beste Tolosaldea, aipatu nahi genuke, zartxo baite gertuago, espero algen nuen? Behar bada bai, ez dakit, Tolosaldeak gaur baino bertsio hobea edo Arraun Lagunak handik gertuago ibili da. Niri iruditzen Bai, hori Donostiarra ere oso txukun, baina hauek ere hasieratik ziurrenik nahiko luketena, baina denbora gehiago galdu dute irteran. Eta gero horrez, Tolosakin batera burruka lehia hortan sartu dira, eta azkenen gutxigatik Tolosa aurreratu zaie, eta ziurrenik hauek ere banderatik nahi baino urrutixago jongo dira gaur etxera. Bai, lehenengo posturako lehia, 9 segundukoa da, baina egia da, bigarren posturako hor, bai, lehia biziakoa ikusten dela, hortxe, bien bitartean, azkeneko ahaleginean, bigarren txanda horretan, emakumezkoen bigarren txanda horretan egitu diren lauontziak, eta, batzuek, protagonista batzuek, ez zuzenan entzun ditugu, beste batzuek, oraindik ere, bereskuratzeko moduan izango gara, baina lehenik eta behin berriz ere, ahalegin hori, indar erakustaldi hori, ikusi nahi dugu, baziren bidean, azkeneko metroetan, eta horiek ere egin bara daude, eta, behin amaitu ondurenean, hortxe bai, bakoitzak atxeden hartu, eta osnarketarako tartea, batzuek pozik, beste batzuk ez horren beste, baina gaurkoak amaituta, denak ere, azterkatik ez, pozik eta harro egoteko moduan, lana azken finean eginda dagoelako, beste urrengo iganderako ere lana izango dute, baina tira, astean zehar ere kontatuko dugu, nola dituguen batzuek eta besteak, eta nola heltzen diren bigarren igandeko, bigarren jardunaldi horretara esan nahi dugu. Eta orain bai, entzun eta ikusi ditzagun, emakumezkoen txanda honetako hainbat protagonista. Hemen da gurekin Jone Pastor, Tolosaldeako arranloaria. Jone, konta iguzu, gustora egindako lanarekin, hortxe zaudete, horrezko txandan, aukeran Arraun Lagunak urruti xamar, baina konta iguzu. Bai, egia esan estropa oso lehiatua junda, oso politia izan da, itxasoa bare dago, eta alde hortatik eskagauzak berdin du edo egiten dira ez, eta hori, Donostiarrakin lehia polita auki dugu, taldea kontentu dago, gehiagoko gogokin, hasi que hurrengo igandean ikusiko da. Bai, ziabogan atzeti zendeten, 3., 4. denbora, hori aurreti zegolako, baina gero bueltan bigarren indezute behintzat. Bai, burua hotz mantendu dugu horrez, azkenen gure lan egin behar genula bagenekin, eta bueltan emate ezpadu ere, olatutxo batek pixka bultzatzen du, eta hor lanean nahi dudanez, gero muturra pixka eta aurren sartu dugu. Bigarren posturako borrokan, 5 segundoko tarte txiki horretan iruntzi? Bai, hori egia da. Gaur bezala lehia
handia ongoa eta bigarren postu horren bila minimo jungo geha. Eskerrik asko eta suerte. Zurik. Sailkatze estropada izugarri egin zenuten, izugarri ona, gaurkoa ere bai. Konta iguzu nola joan diren barruko sentsazio horiek, brankaz imaginatzen dut zertxo nekezago arraun egiterak orduan? Bueno, nik uste gehien bat brankaz gozatu deula, Gero esango nuke ez dakitoen baloratuko du, baina zego batik atea eta pixkat kostatu zaigula uretan elkartzea, baina bueno, gero baian sartu da bakigu hor indartxu gehala, taldea jautsi geha da hortan gozatu dugu egia esan. Estropada hasi eta buka goitik behera nagusi izan zeate, azkenean hori horekin konparatuz 9 segundu terdi inguruko aldea, badakit izango diazula ez dago ezer eginat oraindik beste estropada geratzen dela, baina egia da ere bai, diferentzia oso handia dela. Bai, nik uste inoiz ez deula holako diferentzia bat lortu lehenengo igande baten. Netzako bigarren igande baino garrantzitsua da lehenengoa, argi genekan ontatea bar genula, alik eta koltsoia ondin ateatzea, eta beste kateatze bali mazuen alik eta gutxin ateatzea. Orduan nik uste balorazioa oso positibo dela, baina zuk esan bezala hau kontxa da, sailkatze estropan eba ikusizian sorpresa pia daudela, beraz, astea lasai landuko deu da iganden etorriko geha inbar deun naitea. Orain lanarekin espentsatu momentuz disfrutatu, 9 segundu terdiko aldea espaita urtero izaten. Ez, eta nik uste edozeinek eskatuko lukela hori, ezta? Beraz, bueno, gu lasai, tarte politiatea da horrek bai lasaitasuna emango dugu astean zehar inbarreko kiteko. Zorionak. Eskerrik asko. Lasai orain daude, Donostiarron Lagunekeko arraunariak, baina, bueno, lanean ere somatu ditugu, eta nola gainera, eta euren azken minutua ekarri nahi dugu orain berriz ere gogora. ¡Una de la copa! ¡Y 2 de campeonas! ¡No me quedo! ¡Sigo el toque! ¡Victoria! ¡Al final! ¡Vamos arriba! ¡Al final! ¡Ay! ¡Largo y atrás! ¡Acaba! Equipo, en 3 últimas 20. ¡Vamos a cantar, ¡Venga! 1, 2 y 3. ¡Canto final! 1, 2, 3, no sigo. 1, ahí va. 5, 6, 7, 8, 9, 10, sigue. 1, 2, 3, 8, volvió. Aquí la 9. ¡Ahí vamos! ¡Sigue! ¡Hacia grande! ¡Cabeza arriba! ¡Cabeza arriba! ¡Ay! ¡Cabeza arriba! ¡Ay! ¡Ay! ¡Fuera! 10 a 10. Bikaina, Donostiarron Lagunek egindako lana eta indarra ahalegin hori. Duda izpirik gabe hortxe irudietan, azten olako indarra duten irudi horiek ere. Bueno, agurtzen hasteko uneare badugu. Eta ezer baino lehen, Eritz Hernandez eta Xabi Andueza agurtu barrituko. Bueno, okerez banaiz hor inguruan edagoneko elkarrezatutu beharreko guztiek, elkarrezatu dituzue. Eta, azken balorazio bat, azken hausnarketa bat eskatuko dizuet batari eta besteari. Xabi eta Eritz, aurrera! Bai hon, nik esango nuke batema geratuko zen elkarrizketa egin gabe, baina batzuk asko dira. Gaur goizean zehar, eta nik esango nuke, azken hausnarketa gaurko egunez behintzat, lehen ibonek esan du, erabakita ez dagoela, ez dago erabakita, baina uste dut bi favorito nagusiek tartea aldea lortu dutela, alde politia eta bi banderak oso bideratuta daudela, Eritz? Bai, ala da, Xabi, azkenean elkarrizketak horretarako aukera eman digute, Iker Zabala eta Gorka lasai ikusi ditugu, eta lasai egotekoak dira, 15 segunduko aldea ere, lasai egotekoa baita arraun lagunak entzat ere, 9 segundu pasatxo asko baita. Aipatu behar, jende asko orain hemen atzean 3. txanda bat hasiko duela, gu geuk ez, kontxa hau ere bada, eta orain batzuei disfrutatzere tokatzen zaie. Handik ikusten dugu manifestazioa hundian dator jende mordoa, getariarrak batez ere, beti bezala giro ederrean hemen Donostiako banderan.
Eskerrik asko bikote, eta zue lanera, bikote badazpadan diogu, Xabi eta Aritz, lanera berriz ere, ez nahastu giro eder horretan. Bueno, Irati, zuri ere, eskerrik asko beste behin, gu gozatu dugu, hemendik gozatu dugu, zuk uretan ere gozatu izan duzu, beste behin lehorretik tokatu zaizu, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, bai, ja, 3. urtez hemen, ohitura bihurtzen nahi da hau, eta, bueno, ere gozatzen jarraitzet, modu desberdin baten, baina ala ere gozatzen. Urrengo iganderen izango dugu elkarren berri, Hori da. Urrengo igandera arte, eta Ibon, zuri ere bai, hasten zehar ere izango dugu elkarren berri guk, baina, azken asmarketa edo, eta zein da, zure azkeneko burutazio hori. Arraunlagunak eta Urdaibaik bandera kertenetik helduta daukatela, baina fuerte eutxi bertzaiola, trapuak asko pisatzen dut aizeak eraman dezake edo erori daiteke. Hori, eta hau kontxa dela eta honek badula plus berezi bat, gaur ere asko gozatu dugula, eta hau, horrela xasi dut nik eguna, kirola hau, kultura hau, herri hau maite dugunontzat, hau egun berezia dela, eta gozatu egiten dugula. Arraun festa honekin. Donostia Arraunlagunak eta Urdaibai gaur jaun eta jabe gaur nagusi, baina aurreko igandean ere arraunen egin beharko da, aurrengo igandean ere itsasoak izango du, azken hitza. Eskerrik asko beste behin hor izategatik jardunaldiak utzitako irudi honenekin bagoaz, beste bat arte, ondo izan. Try every night to go make sense of it. Fighting over lust still. Try every night to bound over something. Fighting ghosts, they steal ideas from your daughters, the one they won't forget. Some